babesa San Pedro den irudiarengan eta egun honetako ospakizunetan eta herriaren Lekeitioren nortasunaren zati garrantzitsua ere bihurtu da. Basilikaren atean gaudela hementxe kanpoan eta ikusten dauzue beste pertsona batekin gaudela, Iñaki Irigoyen, ez da edozein, dantzaren inguruan ere gaur hitz egingo dugu nahikotxo, berak ere ikertu du dantzaren arloan, beraz, Iñaki, egunon? Egunon, bai. Gaur egun berezia San Pedro eguna dugula. Lekeition behinepen, bai. Zer da ikusiko dugu gaur, eta non dator festain zoragarri eta tradiziozkoa den, esango dugu bere jatorria. Bere jatorria izetez da San Pedro eguna arrantzalien patroi moduen. Da gainera arrantzali baukan euren kofradien itzen zan jai edarra San Pedro egunean. Lehenengo kaixarraka baino kaixa aldaketa zan. Kaixan barruan lehenengo batzen ziren bertako arrantzaliek eta hori erabakitzen den gauzak kontuekin, eta gero kontuekin dakoen aukeratzen zen lehendakari barri bat, arrantzalien kofradikue eta beren etxetik dokumentu geroatako barri bat ere zarrengan etxetik, barriaren etxera eroateko betako dokumentazio guztiek eta danak, da kaixa erabiltzen zarrotarako. Ez hori bakarrik, gero jai ederra egiten zen, da hori egiteko San Pedro joien kaixa gainien, San Pedro irudie, Elixako irudie katzitzurie, eta gero albo banien San Juan eta San Andres. Prozesinu itzel bat izan, espata dantzari eta guztie. Eta hori zan kaixa aldaketie. Eta hori gertatu zen, gainia dato asko dau, batez ere 1606 ez da itzela gertatu zen, arrantzalien da kofradien artien da Elixaren artien. Valladoliden dago ez da horren dokumentazio guztize, dan ederto erabakitzen da zelan egiten zen kaixan. Zolan doien gainien, San Pedro, Elixako erropakin, baina ez da zen Elixako erropak erabiltzen zutelako, Elixak ez zuen nahi egitie. Erropai ere. Azkera hori gaur egun aldatu egin da. Bai. Gero hori gertatu zen, urte askotan, gero bestera bat izan, da azken baten ja, barriztan izan, inbari behibizan egunte batutan, aldaketa beti izin da, beti. Eta gero momentu baten ja, 1700 da azkeneko urtietan, 1800 da goizen agertzen da datu konkreto oin egiten da moduan. Da oin egiten da ja, aldatu zen San Pedro, da San Pedro irudiz barrik, dantzari bat, dantzen da gainien, da dantzari baduko bere banderan, San Pedroen irudize, gero baita bestartaten kapela, da ikusten da gainera, erabiltzen duen erropakin denpro hortako da, 17. amaierako, 18. hasierako derropa dira. Ez hori bakarrik, baita dantzak badira purtsu bat denpor horretan iteza, sortiko lehenengo, da gero fandangoa eta harin. Eta fandangoa Euskal Herrian denpora horretan sartzen da. Itzen da, fandangoa izatez, Espainiatik datorrena da, bedeko aldetik, eta gero hemen geure ganatu gendun. Dantza horrek ere, izango dituzte, 3 puntu ezberdin herrian zehar, zeintzuk dira, eta baita ibilbide zoragarria izango dugu Lekeitiotik, ezta? Egize da, hori gaur egun nintzen da, denporatik ona benipen, lehenengo San Pedro irudiaren kofradien, da gero lehen hau egiten zen, orain lehendakari egiten da, ez urtero izendatzen da, bere etxe aurren egiten zen, da gero plazan. Da gaur egiten da, bardin baina lehendakari etxe aurri barrik talan egiten da, eta gero talatik hona etorten da udaletxe aurrera, da hemen egiten da 3. ez. Baina dantza bardine da, da dekoz 3 lehen esan duguna, sortxiko bat, fandango eta harin. Zuretzat bukatzeko, zer da egun hau, zer da San Pedro eguna, zer da gaur kasarrenka urtero ikusi ahal izatea, ez nolako, nola sentitzen zara gaurko egunean, Lekeition egongo den festa izugarri honekin? Ni ezako aspalditik, negia 60 urte dela, etorri nintzen hemen ikusten lehenengoz, eskondu tamen bizinaz 50 urte dela, ez bertan, Bilbotarra naz. Baina, bertan guztizetan da gaixa ikusiotan, igual 60 urte baino gehiago dela. Gaixa ikusten da niretzako, Lekeitxarrentzako bai.
Eta gainera, ikusten moduzu, 1600 da iten zar moduen ikusitza deskribapenak, itzelezko arrakasta zuen, udaletxe herri guztiz etartin zela, bedinkazio botaten San Pedro gainien, da jenti belaunik aten, da holako gauzak itzen dien, beti izin da jaitzela, arrantzalien eguna izin da. Ba, eskerrik asko Iñaki guemetik egongo gara, ez bakarrik Kaxarrankarekin, baita ere prozesio hori ikusiko dugu eta hainbeste puntutik, eta espero bazu ere, emetik ikustea herritik ez? Bueno, emetik ibiliko gara. Eskerrik asko Iñaki eta hause da gutxi barru, prozesio horretan ikusiko dugu berriz. Eskerrik asko Eleder eta eskerrik asko Iñaki, ze garrantzitsua den halako ikerketak egiten dituzten herritarrak izatea eta halako pasioz, halako ospakizunei buruz hitz egiten duten herritarrak izatea. Ospakizun erlijiosoa meza amaitu arte itxarongo dugu eta bitartean aprobetxatuko dugu San Pedro eguna hain berezi egiten duten tradizio horietako batera hurbiltzeko, izan ere, egia da, ekainaren 29an Lekeiti horrekin lotzen den irudirik ezagunena Kaxarrankarena dela, eta gurekin dugu Kaxarranka hori dantzatzeko ohorea izan duen pertsonetako bat, Ane Maruri Basterrika, 2022an Kaxarranka dantzatu zuen, eta horretan lehen emakumea izan zen, ongi etorrian, egunon? Egunon, eskerrik asko. Zer moduz, gaur esango dugu beste aldetik edo hemen gurekin egun hau bizitzen? Bai, beste aldetik. Baina bardin, posik, urduri, eta danak ondo urten daizela, eta arrobe bai, beste emakume bat ikusiko urako Kutxaganean dantzan. Hori da, ipatu dugu 2022an dantzatu zenuela zuk Kaxarranka, Bai. 2022an lehen emakumea, eta urten dantzatuko du Kaxa gaineko dantza hori Naia Rojok, emakumea bera ere, eta dagoeneko frogatzen du ez dela kasualitate batez, ze lehen urte hartan bai izan zen kasualitate antzeko zerbait esango dugu, baina tradizioak aldatzen diren seinale. Hori da, ja urtengua 3. emakumea izango da Kutxaganean, aurreko urtean beste emakume batek iban, neure iztiak, kasu horretan, eta hori da, aldaketak emonen bidira, aurrera pausoak aurrera itzen jarraitzu da izen. Hane hor ikusten zaitugu irudietan, hor ikusten dugu batetik Naia Rojo nola ari den prestatzeko lanetan, eta ikusten dituguztuk dantzatu zenueneko irudiak, eta ikusten ditugu tartean herritarrak unkituta, dantza nola adi-adi jarraitzen duten, arduraz pentsatzen dut bizi dela une hori. Bai, batez be oso kutxa txikina da, zabalera txiki, 40 zentimetroko zabalera bat hauko, eta entzaizuetan daukazu zen nerbizo horrek bertan egunean areagotu eitzen dira, ez? Herria dago beteta, irrintziz, txalos, animoz, taldekideak egoten dira horri inguruan bebai, eta bai, esperientzia oso esanguratsua da. Eta askotan pentsatzen dugun arren goian dagoen dantzariak daukala ardurarik handiena, edo bera ikusten dugulako dantzan ari denean, ikusten ari gara Lekeitioko hainbat herritar, arraunlariak, nola ari diren Kaxa kalean gora eramaten, haientzat ere ardura handiko eguna eta ardura partekatua izango da. Bai, eta hor gainera ja emakumea hasi dira sartzen, bai arrauna eruten, bai kutxia bera eusten, orduan, bai, eurentzako beni pentsatot erantzunkizun handi bat dela, eta segurtasun hori transmiti duteko gaitxasuna euki behar da bela. Eta bai, badauke. Kaxa gainean bakarrik ez, kaxapean, eta hor ikusten ditugu arraunak eramaten hainbat neska ere, esaten genuen tradizioak gauza bizia dira, eta hori da tradizioaren ezaugarri handienetako bat, aldaketa horien lekukoetako bat, Lekeitio eta Euskal Dantzak. Hori da. Eta bai ikusten dira bai geruta edade edo adin txikinagokoak, eta horrepen nahi dago esan, nagusiak izten doia zein horretan, txikinak badaola kantera hori. Eta gaur beste protagonistetako batzuk, musikariak, Eleder Iglesias dugu bi musikarirekin, gaur parte hartuko duten bi musikarirekin, aurrera Eleder.
bi musikeriekin eta baita ere atzekaldean beste talde osoa dugula. Kontatu didate, momentu honetan bi musikeriekin gaude eta txirriz txaranga da, baina bai esan didatela San Pedro egunean banda edo esango dugu banda ofizialaren irudikapen hori hartzen dutela eta egunon lagunok zen moduz? Egunon, ondo. Gaur San Pedroren martxa horretan zuek ere emango diozue musika pixka bat egunari? Bai, horixe, bandia zetorri izan gara hona joten urtero, horixe joten dugu Kilinkali, adaitzen dana, prozesio hau San Pedro pera arte, da, honetxe, martxa biza joten dugu San Pedro da San Juan. Oso antzinako kantak dizenak, ez? Pentso, San Pedro dala lekitxo kantari sarrena, igual amasei garen mendekua edo, bota bosteun bat urte onda jentia honek abestizak joten da, urte mabe hori tokatiako, ez? Barriro. Momentu, ez da asko falta, momentu hori iristeko San Pedro ate honetatik irtengo dela, zakit aukera bat dugun ate hori ikusteko, eta baita ere aprobetxatuko dut zuek emetik San Pedro ateratzen den momentuan, lagunduko diozu, ez? Kilinkala momentu historiko eta tradiziozko barkatu horreri musika emanez. Nola da ibilbide hori, nondik joako zarete, eta aipatu dugun abesti horiek ere joko dituzue? Bai, hone itxoten dugu mesia amaitzen danean, urtaten dira udaletxeko jente guztia eta herrikua, eta eurakin batera etxen dugu portutik San Pedro pera arte, eta gero Kilinkalia etxen da bertan, dala amago batzuk etxen dira San Pedroa zuretara jausteko modura, eta gero bertatik berriro udaletxera eta Elizara. Aizue, bukatzeko kuriositate, zenbat musikari zarete bandan ba? Oin momentu honetan bederatzi bat animagara etortera, baina normalian jente gehiago goten da, bai. Goizetik gainera, daramazue jotzen, nik ere entzute zuztela, eta baita ere, hemen lekeitiarren goiz hori ere, alaitu duzuela, ez? Suposatzen du. Bai, guk etxen duguna da udaletxetik Elizara laguntzen duguz, eta gero hemen oten gara itxoten, eta gero berriro Kilinkalako hori ibilbidea etxeko. Zain egongo gara, ez bakarrik zuen musikari, baizik eta San Pedro ere atonetatik irtengo delako. Minutu batzuetan bakarrik ez, beraz hemen gorde zain, eta baita ere zuekin berriz konexio egiteko prest. Eskerrik asko Eleder eta animo musikariei badute lan apur bat gaurko egunean. Bitartean ikusten ari gara, nola ari diren kutxa leku batetik bestera eramaten arraunlari horiek, eta bitartean imaginatzen dugu, nahi arrojorentzat izango dela, akaso hasi aurreko urduritasun une hori, hane nola hori izan duzu duela lagurteko lehen dantza egun horretako une hau, hasi aurreko une hau. Txarto, super urduri. Momentu emozionantia izan zen, baina egiza da tentzino hori, ez? Batez beba hori. Kulturretxetik, nautikatik kofradizara kutsi eruteko momentu hori, norbera atzetit oia, eurakin soiaz, hor gauz nahi ikusten bebai, barrezka, posik. Nerbizuak barrutik erungo dira, gaurko egunean. Ja, baina baitzen da benean, baina soltako daudana, baina posik oso abila da eta dudabarik oso ondoengo dago. Kutxa horrekin berarekin egiten dira entxeguak, edo lurrean hasten zarete lehenengo dantza ikasten, edo zuzenean kutxa gainean? Kutxa gainean. Lehenengotan bai kutxia lurrian daola, itxen da dantzan, entzaizuako lan hasten dira, pausua pixkat finkatu alixateko eta hori. Baina, egiza da dantzia goiko aldian enberdalez, bai aliketarinen gora bota, eta hor bai arraunlarizak eurak regula, alturen arabera, zuzen eoteko kajia, eta behin goizan da ona seguru sentituten danean, musikia hasten da. Iñaki Irigoyeni entzun diogu, urteetan zehar eta mendeetan zehar zebilakaera izan duen ohitura honek, gaur egun gertatzen dena da, batetik dantzaria edo kasarranka egiten duen dantzaria, arraunlariekin batera joaten dela, ibilbide bat beraiek egiten dute, talde horrek egiten du, eta beste ibilbidea egiten duena, eta Kilinkalar arteko ibilbidea egiten duena, San Pedro den irudia hartuta, meza amaitutakoan, ateratzen den jende multzo handi horrek egiten duena. Batekoak eta bestekoak, erlijioarekin lotura handiagoak dutenak behar bada, baina denentzat egun berezia. Oso berezia. Eta ziurrenik urteten dabenak hortik Elixatik, gehienak Kilinkalia ikusten txungo dira, eta gero bertan San Pedro pian geratuko dira kasarrankia ikusteko. Orduan, herria batzen daben egun handi bat da, eta herrizentzako egun oso garrantzitsua.
eta erakusten duena aldi berean, nola batzuetan erlijioarekin lotura izan dezaketen festa batzuk, kaso erlijioarekin alako loturarik ez duten herritarrek ere bizi dituztela beste modu batean, eta esaten zenuen, nola herria bera, Lekeitio bera ere, herri egiten duten kontuak nola izaten diren, ez? Nola balio duen dantzak besteak beste, herriak herri sentitzeko. Hori da, bai, eta bai, ume nagusi, heldu zahar danok batzen gara, eta egun osoko egitarau horretan herri osoak parte hartzen dau, bai goizeko mesan, dantzan, arratsaldeko tanborradan, orokorrean herri osoa involukraten da gaurko egunean eta San Pedro egunetan. Eta hasieratik aipatu dugu, nola duen lotura berezia Lekeitiok itsasoarekin, arrantzarekin, arraunarekin ere bai, eta nola garamatzan neurri batean iraganera horrek, badelako jaitsitako jarduera bat, baina nola lotzen duen urtero herria itsasoarekin ere, ez? Bai. Nola bizi duzu hori, ez? Bai. Arraunlariak, Lekitxo herri arrantzalia da, arrantzalia izan da beti, eta bai, ni pentsateot danot daukaula puntu bat horri itxasuaz lotuta, batzuk gehiagukiko dabe, beste batzuk itxia, nik etxian bisixaot beti, hori holanda, arrantzaliak egiotez etxian, aitzitza osaba eta orduan bai daukau horre puntu bat. Naiz eta aldaketak emoten jarraitzu, gaurko eguna beti ongo da, itxasuaz eta arrantzaliakin eta arrantziaz lotuta, dudabarik. Dantzari moduan orduan dantza egiterakoan, ez, gogoan izan da etxeko horiek, aurretik arrantzale izan direnak, itsasora joaten jarraitzen dutenak ingurukoak, unkitzeko arrazoi bat gehiago. Bai, dudabarik. Eta zenbat eta gehiago pentsa, gehiago unkitzen daben gauza bata. Eta niri personalmente, bai, asko eguna oso importantia da, emozioz bizizaten dana beti, eta harrotasun horreaz lekitxarrok bizitzen duguna. Eta harro egongo dira seguruenik, baita orain San Pedroren irudia bizkarrean daramaten herritarrak. Eleder, zuregana jo behar dugu, ikusi dugulako San Pedro nola atera den elizatik. Momentu honetan hementxe gaude Lekeitioko kaleen artean eta noski baitare aukera dugula aurtengo Kaxarranka dantzari ofizialarekin, badakizue, urtero ez aldatzen dela eta aurten Naia Rojoren txanda da, eta Naiarekin ze kasualitatea ere, hemen gaudela. Naia, egunon? Egunon. Urturiala? Bai, pixkatxo bat bai, jago izian hasinaz eta hor gabiz. Gaurko eguna garrantzitsua zuretzat eta baita ere, presio puntu bat ere izango duzula suposatzen dut. Bai, nahiko egun importantia gaurkoa Lekitxon eta oso urdurin. Lekeitiotik ere bueltaka, suposatzen dut jendeak ere, begiratuko dizula, baita ere jantzi ofizialarekin zaudelako. Lehenengo tamen, aipatuko nuke, entxeguak egin dituzue alako dantza egiteko, zenbat entxegiatu duzu, nola egiten duzue? Bueno, egitza esan, ez dauz entzaitzatu askoen, 3, más o menos, izuntzakoak gelditzen gara, eta nautika aurrean pare bat entzaitxo behin, eta jazta asko gehiago ez. Gaur egun ofiziala duzu, baina entxeguetan, jada izan duzu harreman akutsa, esango dugu historiko honekin, nola da kutsa baten gainean dantza egitea? Nik horrela ikusita, giasan zaila ikusten duela esango izut, Bai, pizkatxo bat zaila da, baina, zenbat eta gehiago entzaitza, notaten da hobekuntzak eta holan. Oreka, nola da oreka? Ordo, baina hobetzen, ondo. Oso ondo. Gaur, 3 aldiz ikusiko zaitugu, kutsaren gainean, eta, bukatzeko jantziari buruz ere hasieran esan dudan bezala, jantziare, bada bitxia, esaiazu, zenolako parteak daudean importantea direnak? Berez, hau fraka, lora bat eruten da bela hemen, gero baitxa bombina, eta gero beste aldian, banderina hor giltza daukona. Eta gero azpitzik, zurizko eta gerriko gorri bat, eta saman, pañuelo gorri bat. Ikusiko zaitu nola egiten duzun, programan zehar zure irudiak ere egongo dira dantzan, eta bukaeran berrez ere aukera bat dugun zurekin egoteko, lehenengo esperientzia hori ez da, ofiziala dena, nola joan den. Zorte guztia zuretzat, eta gozatu ezazuela gaurko egunaz. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Naia Rojo hementxe dantzari ofizialak gaur Kaxarrankan izango duguna, eta ikusteko aukera izango duzuela minutu batzuetan bakarrik ez. Urduritasun, ze gogo aldi berean, dantzatu aurreko une horietan, eta esaten zigun Ane Marurik, hemen gurekin dugun Ane Marurik ere,
urduritasun hori nola eramaten den barrutik. Bai, dudabarik. Kanpotik jentiak ikarten dago, hori Holanda, baina bai, aurreko egunetan eukitzen den urduritasun hori, berta momentuan ja behin erropak jazten dizenean, San Pedro Opera heltzen sarineko momentu hori, kajara joten sarinen eta musikia joten hasten danean, ja da, bale, einen bida eta aurrera goiaz. Eta bai, urduritasuna dudabarik barrutik eruten da, baina, bueno, eruten be ikasten da, eta ja lehenguan pasaten dira nerbizuak. Bigarrenean eta hirugarrenean, ja, bueno, haindako hain da. Urduritasuna alde batetik eta dantzatzearen ohorea, herritarren aurrean dantzatzearen ohorea eta hainbeste mendetako historia daukan zerbait dantzatzearen ohorea eta poz hori. Bai, espero ez tozun, bueno, nik behintzat, espero ez neban gauza bat izan zen. Beti hor ikusten izan duguna, kasu horretan gizon bat kutsa ganean, eta aldaketia moteko aukeria mozan momentuan, ez genduan bibidarpentza, eta dantzaitzeko hori eukitzia, herriari erakustia kontua dantzia dela, ez dela bakarrik gainean doian pertsonia, ez dela genero kontua, eta dantza kontua dela, eta herri modura tradizio kontu bat dela, eta naiz eta tradizio horretan aldaketa txiki bat emon, dantzia bardina izaten jarraitzen da bela, eguna bardina dela, eta tradizioa bardina dela. Eta dantzatzen ari dena, dantzaria dela, eta ez dela alako edo alako, ez direla izena bizen batzuk, edo ez dela, ez? Ibilbide luzea daukan dantzari bat bakarrik, badela eskuz esku eta oinez oin pasa daiteken zerbait, eta kasu honetan esaten zenuen hirugarren emakumea, orain txandaka antolatzen delako, ez da? Bai, erabaki genduan, ja Kaxarrankia dantzataldeak, etorkizuna dantzataldeak hartu eban momentuan, erabaki genduan, urtero aldatze prozesu aldatzia, batez be barriro isen bat ez eukitzeko Kaxarrankiak, dantzia izateko protagonistia, eta ez goizan doiana, noski baietz, garrantzitsua dela, ez, eta protagonismoa daukola. Baina, ez finkatzeko isen baten egun hori. Eta orduan, aukeria da honean urtero aldatzen jungo dan gauza bat izango da, bai. Eta eskuz esku pasatzen den hori, edo eskuetan eramaten den hori, kaxa eta kaxa eramango duen pertsonetako batekin, herritarretako batekin dago, Eleder Iglesias, Eleder aurrera. Venga, bai, itzanilatu, bago bazta. Horrela laguntzen zarete, Eta kutxa eramaten dutenak, esan dugu lehenago, izuntza taldeko arraunlariak, kutxak, arraunak, kalez-kale doazenak, ikusi ditugu gaztetxoak, badago erreleboa horretan ere, ez dantzan bakarrik, arraunean ere bai. Bai, eta gainera horrek usiot be bai, nahian osaba, horrek urtero laguntzen dago bai kristianek kutxia eruten, eta zer esanik ez, beren hilobia dan momentuan, ez dut uste, dudan izpirik eukida benik, kutxia eruteko. Baina bai, ikusti dugu gaztetxuak, ikusi dugu emakumeak, umiak, eta oso posgarreza da. Oso ondo, eta errelebo hartu dudenetako batekin, Eleder Iglesias, orain bai, Eleder, zurea da hitza. Zure? Barretza niri, Gaude hemetik Lekeitiotik kaleetan, eta hementxe gaude nola ez kutxa hemen gure atzealdean dagoela, eta nik ere badaukat galdera bat, zenbat pixatzen duen, baina horretarako ere hemen dugu kutxa horren zaindari, eta baita ere leku batetik bestera eramaten dituztenak, egunon, hiruroi. Egunon, bai. Zein da gaur zuen lanaz, hain importantea da, eta gainera ere ikusten duguna, ikusgarria da egiten duzuena. Kutxari leku batetik barkatu, bestera eramatea, zenbat pixatzen du horrek? Urteroko galerira. 105 kilo. 105 kilo. Bai, orain dela 6 urte, 105 kilo. Pixagen du nor kofradian, eta betiko duda izan da, ez da, baina, barrundoko markata, zeba pixatzen da ben. Aia, horretarako ere, entxeugak egite dituzue, edo suposatzen du? Bai, hori da, bai. Nola dira? Baketzen bat, dantzariz ja gozan ipini, altza, da bere agitzen da betiko dantzak praktika, bai.
Arrantzaleen figura hori ere gaurko egunen oso importantea da, hain zuzen ere San Pedrorekin lotura zuzena duelako, zuek ere suposatzen dut kutsara matea ez dela gauza esango dugu divertigarria bai, baina simbolikoa ere bada, ez da, gaur importantea eguna zuentzat ere? Bai, oso. Ja urte batutara ikusago eitzen, da, bueno, hori da. Tradizio hau aurrera mantenduaz, aurrera utziaz jarretzen dugu. Lehenengo urtea da, kutsarekin edo jada egin duzue? Bueno, ez dakit, lehenengo ez, 10-etik gora, 15, 18, ez dakit, urte bat dira, ja. Badira. Badira. Hemetik ere, hainbeste? Bai, beste horren beste, 14 bat edo izango dira, ja. 14 urte kutsare. Bai, veteranuen akristen dako Berton, baina bai. Bueno, zeu, kajia eruten esan da. Kajia eruten ez dut emoten talia. Baina bai, antolatzen da, arrauntaldeko ordezkari modura, bai, ez da, hasi ginen orain dela 30 urte edo, eta orduan ja konfradia apur bat arduraduna, gero hasi zen udaletxea, eta udaletxea hasi zanean dantza taldea be bai, eta ordutik ona, arraun taldea arduratzen da horrekin, ez da, eramaten da benakin da arraunakin. Duela minutu batzuk, Iñaki Irigoyenekin egon gara, berak ere dantzari buruz aipatu dugu hainbeste gauza. Kutsaren simbolismo hori ere, suposatzen dute historia hori, importantea dela, nola kutsa etxe batetik bestera eramaten zena, tradizio hori gaur egun egiten jarraitzen duzuela, nola da hori pentsatzea ez duela, hainbeste urte alako tradizio bat egin zela eta gaur egun oraindik mantentzen dena. Bai, hori da, tradizioa da, kutsa horretan egazala kofradiako paperak, eta lehendakari aldatzen zanean, lehen etxezan, lehendakari horren etxe aurrian etxezan dantza bat. Gero ja bizkat hori alde batera geratzen joan da, eta onja hiruleku berdinetan itzen dugu beti. Eta, tradizioak eustea beti pozgarri, ez? Eustea eta baita ere, eraldatzea, ez da? Denboran zehar ere, Bai. Ja lehendakari zena galdu zan, ez dakit nik ez dut ezagutu, baina ja urte asko geitsi gora izango da ja hori galdu zana. Eta oin lehendakari oin aldatu zan nazan, oin kofradizan bertan itzen da. Orduan etxera zuen berkoan, segur pribatasuna itxik, gero izango pribatasuna itxik, oin ja kofradizan itzen da, ja urtero. Gozatu ezazuela, San Pedro egun berezi hau, eta lekitiar guztientzat, eta baita ere, beste Euskal Herriko hainbeste txokotik ikusiko dituzuenak, eta ikusiko dugu baita ere zuen irudi hori emetik, eta eskerrik asko denagatik. Zeueri, eskerrik asko. Mila esker, eta arrantzaleekin hementxe, ni ere arrantzale bilakatuko naiz, ez dakit egia esan, baina emetik ibiliko gara zerbait kontatzeko seguro. Kutsa batetik, kasarranka egiteko kutsa hori daramatenak batetik, eta bestetik San Pedroren irudia portura daramaten kofradiako kideak. Hane, bi bidetan banatzen da esan behar genuen, bi bide egiten ditu gaurko goizeko lehen zati honek, baina biak arrantzarekin eta itsasoarekin lotuta, eta laster ikusiko dugu nola egiten duten kilinkalakoa, kofradiakoek. Hori da, bai, gaurko eguna dena da arrantziaz lotuta eta ekintza guztia doiaz bata bestin atzetik, baina dana tauke kutsu hori ez, iragan horretan sortutakoa. Eta ez duzu entzun, ez duzu ikusi, baina Ane Marurik nola eusten dion arnasari, San Pedroren irudiak itsasoari keinu egiten dion une horretan, kutsak 105 kilo dituela esan dugu, San Pedroren irudiak ez dakitzen badituen, baina Ane arnasari eusten ari zinen. Bai, eske neop ez dakitzen bat kilo hauko zen, horrek pixen bidau, derrigor. Eta, amago hori eustia horretarako
gaitasun hori euki berda, ez? Egiza da nik ez dutela ni beti emakume aurrezko hain dutelez, hau ez dut euki holan ikusitza. Eta impresioa ditzen da, bai. Alde batetik kutxa daramaten arrantzaleak, bestetik kofradiako kideak, San Pedroren irudia herrian zehar eramaten, portura hurbiltzen, herritar saldoa, beraien atzetik, eta une unkigarria, jendea txaloka, jendea, oiuka ez dugu esango, baina erdi oiuka bai, ospakizun une bat, eta seguruenik lehen aldiz ikusten duenarentzat edo kanpotik datorrenarentzat une deigarria, baina badauka, ez? Arrantzarekin lotura, itsasoari oparotasuna eskatzeko, ez? Errituaren parte omen da. Bai, hori da. Oparotasun hori eskatzen da kilinkala horreaz. Gero, ikusten dugu horre bedenka sinoia bai. Eta bai, jaz ikusten dugu jentia beteten hasi dela, San Pedropiak behitzu zelan dagoen, gainezka dago, eta lasterria irrentziak hasiko zakuz. Hori da bigarren lekua, edo Kaxarranka lehenengo lekua, Kaxarranka egiten den lehen lekua, beraz, jendeak San Pedrori itxaroten dio, San Pedrorekin batera doa jendea, eta beste batzuek bertan itxarongo diote, lehen Kaxarranka horri. Bai, hori da, oin San Pedro bueltan daroieia, eta orduan musikarizak beraz batera doiaz, kale jiran, eta ja musikarizat atozenean, zuzenean, nahiak urtengo dago, Kaxarranka horren lehenengo partia itzen San Pedropian. Eta bai, nik usteot, jente asko leku hartun da dago, eta hor geratuko da. Eta Eleder Iglesias ere ez da bilurruti, aurrera Eleder? Ibairekin gaude hemen lekitxarra eta kalean ere ikusi dugun bezala San Pedroren irudi hori eta ekeinu eta esango dugu alde batera eta bestera hain bitxia den ez da keinu hori. Ibai nola bizi izan dugu San Pedroren momentu bitxi hau ez? Bai, gutzako egun oso importantia da, goizetik egun osoko programa zinea da, eta goizetik hasten gara gudeia itzekoakin, goizeko zazpiretan, eta gero hori, mesia, prozesingeia, kilinkalia, da gutzako super egun emozionantia da, arratzaldian baitan borradia ukitzen dugu, eta parabarik. San Pedro egunean noski, San Pedroren irudia ere oso importantea da, eta geroago justu hasiko gara lehenengo Kaxarranka horrekin, aurten nahi arrojo izango dugu dantzari bezala, eta baitere galdera daukazuretzat, ea zenolako emozioa ezta, lehenengo Kaxarranka hori ikustea. Bai, zeuk esan bezala, arrantzalien omenez hitzen dago eguna, San Pedro pertsona oso importante bat izan zen, eta Kaxarrankia gehien itzoten egoten gari momentua izaten da, ez dauka dudarik superrondengo da bela nahiak, eta horretzen itxaropenian gelditzen gara. Musika banda hori lehen haiekin egon garela, hemen ere entzun dezakegu. Ibai, askatuko dizute azkenengo gauza bat, aukera badugun hemen musika hasi dela. Ibai, hitz bakar batean gaurko eguna definitu behar diazu. Badakit zaila dela, zein izango litzateke lekitxar batentzat gaurko eguna hitz bakar batean. Unkigarriz da, berba bakarrian unkigarriz da. Eskerrik asko, emozioak azalean ikusten dugu, giro izugarria dago, eta goiz osoan zehar jarraituko dugu zuekin giro izugarri hau erakusten. Eskerrik asko Eleder, ikusi ditugu udal ordezkariak ere pasatzen, ikusi ditugu musikariak eta herritarren gogo hori, ez? Dantzatu aurretik eta prozesioan eta biziko da herritarren babes hori, urduritasuna ere bai, exigentzia puntuare izango du, baina batez ere herritarrek gertu sentitzearen zera hori izango du, dantzariak edo parte hartzen ari den edo nor. Iratik babes handia emon gaitxula, aldaketa hori burutu zen momentuan, eta hori kalian behigarten da. Aurreko egunetan, aurreko hilabetietan, herrizan urduritasun punto horrek ikusten dira, barriak, posak, nahiari animoak emon, eta herritxarrak oso implikata egoten dira egun horretan, eta momentu horretan batez bez. Aipatu du aurretik Iñaki Irigoyenek ere, eta hala dago jasota, 5 mendeko historia behintzat badaukan dantza dela Kaxarranka, bada
lehenez, baina gaurko egunez egiten den beste dantza bat ere, eguzki dantza edo emakumeen aurreskoa, gero laguntzera joango zara, baina ikusentzulek eta guk ikusi ahalko duguna, eta tradizio horretan, eta mantendu den tradizio horretan, nola eskuz esku egin diren aldaketek ere, jarraitzen duten tradizioari eusten, ez da? Batzuetan badirudi, halako konturen bat aldatzen denean zerbait apurtzen dela, baina eusteko modua da. Bai, lehen San Juan, guzki dantzia, emakume aurrezkoa lehen San Juan egunean eitzen zen, gero San Pedro egunera pasa zen, baina egiza da, zapatua tokaten den momentuan, barriro hiru puntotan eitzen dela, goizian, eguerdizan, eta gabaz, puntu hori bai mantentzen da, eta egiza da, hau ja, neure perspektiba personaletik, alba hote esan, garrantzi gutzako dantza talde modura garrantzi handia daukola. Egun garrantzitsua dantzarientzat, lekeitiarrentzat, LDR Iglesias, uste dut, badaukazula beste lekeitiarren bat inguruan, garrantzi horretaz oso kontziente dena aurrera. Virginiarekin gaude, Lekeitio, Virginia, egunon. Egunon, zelan zaoz? Bueno, ni oso ondozu. Neu bai, oso emozionata. Lekeitiar bezala ez da, importantea, San Pedro egun berezia. Bai, oso, eta ganera oporretan etorri gara, nien naiz bizitzen Lekitxon, baina beti aldotenian gustatzen jate tortia, eta gaur oporretan etorri garenin, San Pedrutar etorri gara, nire gizonari erakusteko zelako emozionanti dan, klinkalia eta gauza guztiak ikuste uzenak. Hementxe ere San Pedroren irudia ikusi berri dugu, eta itsaso hori begira ere ikusi dugu nola alako keinu, esango dugu, ez dakit nola ditu, alako keinu berezi bat ez da, eta zer olako berezia den hori San Pedro eguna, eta bitan orain, dantzak ditugu. Bai, ikaragarria da ez da, zelan keinuen jabenian, enitzen akordaten, da ni pentsat igual ez da bela ondo hartu, nero zer pasadala, baina ondo dana, oso berezia, da honitxoten gaoz beste partia. Urte guztietan zatoz, hau ikustera? Da pasan urtean antzarretan etorri nintzen, eta 10 urte honaiz etorri barek. 10 urte? 10 urte ezin etorri txan, nire Lekitxo maitera, baina hona menao. Hemen zaude hori da importantena, baina 10 urte zenbat denbora etorri gabe? 10 urte, ezke gauza pasaten diraz bizizan, da orduan nik nahi dut etorri, baina batzutan ezin ja. Da honetorri naiz, da aprobetxakot toper artean. Esan dezakegu Lekitxar batek, bai, 10 urte kanpoan egon, baina egun hau ezin duela galdu, ez da gogoa dugula ikusteko. Ez da bez, ez. Egen duzan oporra, planeak egen duzan, honen egunean borobilean. Bai, neure gizonari erakusteko zelako politxadan. Nire gizona Nikaraguaku da. Orduan ez dakiztituz ikusten honek gauzak. Zer iruditzen zaio alako jai tradizional eta berezia? Emozionantia, da gauzak ikaragarria bebai, ze inoz ez dituz ikusi, eta esan da, van a tirar el santo al agua? Eta ez hautzat, ez, kilinkala bakarrekengo dabe, da zergaitik eitengo etxen dabe. Eta ez hautzat, bueno, hori nagusi bateri pregunta bihotzau, zeneu ez dakitxo ondo ziur. Arrantzalekin lotura dauka, eta baita ere arrantzalen urteari begira, ondo joan dezala itsasoaren mundu horretan. Bai, eta ondo joango da. Beti Lekitxon aurrera joan gara. Da ia. Eskerrik asko, Virginia. Ez, zuri. Eta lehenengo kaxarrankaren esperoan gaudela zu ere, orduan ikusiko dugu batera. Nire gizonak flipa engo do kaxarrankiaz. Seguru baietz, gu ere flipatuko dugu eta minutu batzuetan ikusiko duzu lehenengo kaxarranka hori hementxe San Pedroren aurrekaldean. Laster izango da ane, kaxarranka hori, aipatzen zen egun nola, akaso aurreko urte batzuetan baino jende gutxitxoago ez ote dagoen dantzaren zain, ez ote den egon San Pedroren zain? Astelena da, eta, Lekitxon jai eguna da, baina, igual jente asko ezin dugu jai eskatu, nik jai eskatu dut. Ontxe beteko da, ontxe beteko da, segi-segizan, eta jentia jaur biltzen jungo da, eta hemen ikusiko gu jente marabunda bat esan lehik. Hala ere, Lekeition bertan lan egiten ez duen jendearentzat izango da, jai hartzeko, jai eskatzeko egun horietako bat, egun esanguratsua, izan astelena, izan asteazkena edo izan ostirala. Bai, dudabarik, neule lengua.
zure kasuan ane, badituzu zereginak gero emakumezkoen aurresku edo eguzki dantza horretan, baina halako ardurarik ez daukan jendeak ere eskatuko dugu jaieguna, zein izaten da plana halako egun batean, bazkari kontuak egiten dira edo... Bai, ni pentsatu dute jentiak, hau ikusi, kontu da egun osoko egitaragoa dalez, gero arratzaldean tanborradia da hobe bai, eta, karo, orduan hemen egun osoko, atzo hasi ginean, egun osoko egitaragoa ez gatoz. Orduan, guk adidez, bazkariz daukagu urtero itzen dugu, eta esaten dena, hasta que el cuerpo aguante. Danborra da badago, txarangaren kale jira ere bai horren ostean, egun betea, adin guztietako lekeitiarrentzako eta kanpotik hurbilutako bisitarientzako ere plana. Orduan, oraindik iritsi ez den norbait etortzeko moduan baldin badago, gonbidatuko dugu. Bai, behintzat. Horri tranquil, historikoa dan zeo zer ikusi, dira zen gauzak ikusi, eguzki dantzia atzean itxibarik. Eta anima, disfruta, zainderriza zaindu eta danok alkarreaz gozatzeko. Ikusten dugu albo batean San Pedroren irudia, portuko San Pedroren irudia, San Pedropean egiten delako lehen kaxarranka hori, lehen aldiz dantza, eta ikusten dugu kaxa daraman edo kutxa daraman taldetxo hori ere, zain, ze une izaten da hau dantzarientzat, parte hartzailentzat, laguntzailentzat. Nik pentsat, ezagutzat ezena haitxik eurak, arraunlariak. Nik izango nagoan nervioso punto bat baukela, amendik ikusitza behintzat. Eta, klaro, askoren lehengo aldizabe izango da. Orduan, klaro, askorentzako euren momentu importante bat bilakatu lehik egoera hau. Eta, bai, nik ustot, karo, danak nervioso egotekeran, alkar alimenta senyori eitzen da, ez? Baina, lehen esan dututena. Lehengoa pasaren dan momentuan, gauza baretzen dira, eta oso ondo ingo da, Elkar urduritu, elkar lasaitu, elkar babestu, oso gaztetxoak esan dugu horietako batzuk, baina inguruan beti, aurretik ibili den jendea, edo beti laguntzeko prest dagoen jendea, izango da eurentzat ere, ez? Ni hasi nintzen arraunean duela ez dizen bat urte, edo nik urtetxo batzuk daramatzate arraunean, baina halako kontu batek, hau arraunera bakarrik lotzen hau herriko beste kontu batzuetara ere? Hori da, hor ikusi doulen Josua Goitiz bera, kutsien arduradun modura, esan leike, bera zuten dantzaizo guztizetara, berak organizaten dituz arraunlariak, hor daoz, niri erue usten batzuk, beste batzuk ez, barriz atira, beste batzuk jubila dira. Baina eta gero elkarrazko laguntzen dira, hauen bestia, animaten zara urten, eta niri asko posten hau horremakumia ikustia. Nahiarentzat izango delako, ez? Beste babesgunetxo bat, eta konturatzea, egin genuen urratxo bat, eta dantzatu zen emakume bat kutxaren gainean, baina orain beste kontu batzuetan ere badaude, segurunik bergaraian musikari moduan ere ateratzen hasi zirenean emakumeak, lako zerbait gertatuko zelako. Hori da, ni pentsatu orokortasun baten holan izan dela, danetan ez, bai San Pedrotan eta bai antzarregun baten bai, eta orokorrean danasama gizonen lana edo protagonismo hori. Eta hori ikusten dugu, hori aldatzen doiala, ez dela holan. Eta neskabe botere hori badaukaula, eta lehen komentatututen mogura, dantzia izaten jarraitzen da bela, eta pertsonak aldatzen dira zela. Eta aldaketa horiek egiteagatik nola eusten zaion tradizioari? Eleder, baduzu beste gonbidatu bat zurekin aurrera? San Pedroren parean gaudela eta minutu batzuetara oso gutxi falta da, kaxarranka lehenengo dantza hau hasteko, eta ikusi alduzu hemen kalea nola dagoen eta lehenengo lerroan gaudela, Elirekin topo egin dugula, Eli, egunon? Egunon. Lekitxarra zarela komentatu diazu eta ez duzula galtzen, hause inolako edo zerri gabe. Ni urtero tortenaz, eta daukat promesa bat egin da, urtero botaten dute irrintzila, eta, sentiuten dut hemen barruko egira esan zirrizta bat. Ikusten da, hau momentu gau izaten da, nahiko berezila. Ze ikusten diraz, jente askoren irrintzilak, olatuak moduan botatzen,
eta hemen egonen behar da bizitzeko benetan zer sentidu leiken momentu honetan. Zer sentitzen du? Lekitxarra den zu ezalako pertsona batek, zer sentitzen du alako jai importante batean? Beitu, batzutan konparaten dut hori, el Rocío batzuentzat, banitza San Pedro hau da, etorri hori, bota, irrintzila botate otenia neure inguruko pertsona guztiek gaitxik pentsaten dut, eta momentu horretan pentsaten dut, danari ondo juti alkola urte hau, urtero tortenaz. Seguru baietz ondo joango dela, hori seguru gaude, San Pedroren irudia ere ikusi dugu, horretarako ere, erritu historiko hori badela, nola bizi izan duzu San Pedroren, esango dugu, ez dakit nola deitu, alako keinua, ez dakit hemen... Kilinkalia. Kilinkalia bera da. Kilinkalia hori zen da, ez? Eta urten ikusi dut, dene ja jeuzien jakela, urte baten, behin jeuzien zan, eskatzen dute San Pedro hori ondo portateko, arrantza asko moteko, eta, bueno, momentu gaurkoa izan da nahiko berezitxua, jentea guztiak egin dau, ia, pentsabelako jauzia ingo dala. San Pedroren irudi hori oraintxe bertan lotzen dugu lehenengo kaxarrankarekin, baita ere San Pedroren parean egingo dena, zer da alako dantza berezi bat lekitxar bat entzaten ez, gauza, ez da gauza berdina, baina suposatzen dut sentimentuek ere berdin jokatuko dutela, ez? Bai, berdin jokatzen da ber. Nintzat adibidez, berezia da bigarren abestia. Ez dakit zaitxit, beti botatzen dut horri rintzila, bigarren abestian. Urte askotan izan dan kaxarrankia dantzaten demanari euskolagaz, begiratzen eutzan arpegira, da bizok konexio bat egonten zan. Dantza hori eta niri irrintzien artean. Ze polita kontatzen ari azuna, eta eskatuko dizut bukatzeko ez dakit aukera baldin badugun. Irrintzi hori bigarren abestian entzungo zaitugu, guk ere zuzenean izango dugula, baina irrintzi hori bukatzeko bota aldugu alako aurre zerbait? Ontxe. Egingo dugu bio batera, venga, animatu bagoaz. Ontxe, bueno. Bat, bi, eta bota bat. Hortxe dugu Eliren irrintzia urtero ere, kaxarrankaren dantza berezionetan egiten duena, Eli, zenolako indarra eta espero baita ere bigarren dantza horretan entzutea berriz. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Eli. Eta hemen jarraituko dugu hainbeste beste pertsonekin, lekitxarrak noski pozaren pozez eta emozioarekin, eta hau da, lekitxoko kaletan bizitzen ari garena. Aipatu duan Elik, konexio berezia sentitzen zuela une horretan kutxa gainean ari zen dantzariarekin. Konexioa iaia portutik plazaraino ere iritsi zaigu, ze irrintzi, ze indar. Ez da bakarra, irrintzik hasten den bakarra badago, urte osoko zera barrutik atera nahi hori, urte osoko kezka eta pena eta poz guztia kanporatu eta berriari zerbait eskatzeko gogoa gaurko egunean. Bai, irrintzizak asko egoten dira, animoak asko eta Eli oso abila da, txapela taukoz. Eta behitxu, nik egiza da, nik einaban urtean, bigarren saludo horretan ama eguan etxe bateko goiko balkoian eta irudi bat aukat berari begira. Eta oso politxa izan zen be bai. Eta nahiak be ama hortik ikusi da, hortik albuan egongo da, hortik ibiliko da lasnia, seguro. Bigarren doinua aipatu dueli, zuk ere aipatu duzu, kaxarrankan ez dakienarentzat, kutxa gainean, ze dantza egiten dira, edo hiru doinu, hiru dantza dira? Hiru dantza dira, lehenengoa sortzikoa, fandangua eta harina-harinak osatzen da be kaxarrankia. Nitzako lehenengoa da berezizena edo ez dakit bada lehenengoa dalako dantza egiten eta horria esate duzu, bueno, baina listo. Baina errezena harina egiten zat. Hor lako dilema bat aukat. Errazten esan duzu gane, ala ere 40 zentimetro, bai. 40 zentimetroren gainean, 40 zentimetro horietan dantza egiteko, dantza errazik ez dakit badagoen. Ez, pausuk ez dizgatxak, hortxe goizan itxia da problemia. Igual harinera maitzen dalako, izaleik, baina bai, egiza da, estua da, eta gainera joten zarinean impresionia itzen dago, bai. Eta dantza egiteko leku bereziak guztiak, seguru,
baina lehenengo honek, San Pedropean dantza egiteak izango du, lehenengoa egin behar dugu, lehenengoa atera dila ondo, eta gero hasiko da eguna modu batean, ez? Dantza jardunari begira bintzen. Bai, nitzako lekurik, neure lekitxoko lekurik kutxunena bihurtu da momentu horretan. Osa, hortik aurrera San Pedropia, ez? Igualen ez neban ikusten holan hain, baina bai, bertako momentuko ilusioa, arrotasuna, nerbizuak, herrizen batura horrek, bai hau, San Pedropetik pasaten azenbako txian esatia jo. Hemen nik egin dut, ez? Eta nitzako oso arrotasun handizea emoten horrek. Eta ze ederra, etorkizuna dantza taldekoek, ez? Dantza antolatzearen eta gaurko dantzak antolatzearen ardura hartu ostean, hori jende asko biziko duela jakitea, eta ez dela moldaketa horien barruan esaten zenuen ez dela izango, izen bati lotuta joango den zerbait, baizik eta dantzari askoren eskuetatik eta dantzari askoren gorputzetatik pasako den, esaten zenuen, emozio, poz, egun horretako horea. Bai, eta behitxu badanok bizitzeko aukeria eukida egun bai, emakume aurrezkoan aurreko atatzekoa aldatu eitzen dira, eta esan genuen zaintxik asarrankan ez. Gutzako bizatira dantza bardinak esango, herrizentzako kaxarrankeak lotura gehiago eukileike, baina gu dantza talde mugura bizak bardin baloraten doz, eta bizentzako ipintzen dugu alegin bardina, eta bizak hartzen doz bardin maitxasun guztiaz. Eta gainera badauka emakumeen aurrezkoak edo sokadantza guztiek duten moduan, badauka beste ezaugarri bat, lagunak, gertukoak, beste herritar batzuk dantzara ateratzearena, ez bakarrik jende aurrean dantzatzearena, bezik eta jendeak dantzatu alizate hori baita horea, ez? Dantza egin alizate. Hori da, nik 2008an inoan, eta itxataran eban dantza itzen, eta nik aserranke inoan urtean, nire iztiak eban aurrekoa eta ama ataraban dantza itzen. Eta bai, familia batzen da, danok batzen gara, lagunak ataraten dira, kanpotik etorten den jente asko ataraten da, inglesak, dantzan ez dakizenak, baina horrik ikusten da, danok batzen gari labe bai herriko plazan, eta bai gu lagun artean, eta esan dut modura, famili modu horretan. Eta dantza egitea, bada gauzak esateko beste modu bat, ze askotan hitzez akaso kostako zaigu esatea, ez? Bazte garrantzitsua ezaren niretzat, edo sentitzen dut asko zor dizudala naizen honetan, baina dantza egitea bada modu bat esateko aitari, edo amari, edo aizpari, begira badaukat zurekiko emozio handi bat dantzan kontatuko dizudan. Hori da, bai, eta super emozionantia izan zen nitzako aitzari dantza itxia, giza da iztie ezin izan ebala ikusi, baina bakitxan mabe asko emozionazala, bera iztea be bai, gu lauro gara bastante nahiko negartizak esango, eta bai, gaurbe familikoari dantza ingo dotze, eta bai, maitxetasun horretan hori adieraztia oso pozgarria da. Unkitzeko prest dagoen beste herritar bat orain, Eleder Iglesiasekin, Eleder nahi duzunean, aurrera? Hemen txelegeition jarraitzen dugu, hainbeste lekitxarrekin hitz egiten ze importantea den jai hau eta ze importantea ere jakitea lekitxarrek gaur biziko dutena. Gorputzean zer dute, nola bizitzen dugu hau? Oso importantea da, Pili eta Liberekin gaude, momentu honetan San Pedroren alboan esan dezakegu, momentu honetan lehenengo kaxarrankara ikusiko dugula, nola da lekitxar batentzat halako egun bat, hori nahi dugu jakin. Nitzako, ni marinero tartekuan azelez haitxa neukan itxasokua, da beti bizi izan dut hau egun hau txiki-txikitzatik, eta nitzako urtian daukon egunik eta garrantzitsuena da. Libe, nola bizi izan dugu, San Pedro ikusi dugu, gero dantzak ditugu, gaurko eguna, emozioz beteriko eguna da, ezta? Bai da. Eta hori ni hau itxosartzeko eta ni harutzatxuako ninaz ni hortarra pur bat, lekitxarra bai gaina. Beti ixen dugu San Pedro, bueno, batetik Elixako esantugu eta beste gauzasko bebai, baina barruen beti daro jo San Pedro nixena eta San Pedro egitxadak amengo bertoko inguruko guztiz bebai.
Gaur San Pedro eguna, egun nagusia dugula eta baita ere San Pedrori eskatzen diogula, ez? Hori da pixkat, erritu horrek esaten duela, oraintxe ikusi dugu kilinkala, ez, erritu hori. Zuek, bezaki galdetzeri dut, zer eskatzen dio Lekitar batek, zer eskatzen dio Lekitxoko herriak San Pedrori urtero, zer eskatzen dio? Bueno, antxina ura bedenkatu eta eixatia arrain asko, tortia portura, eta hori gaur egunean ez dago hainbesteko flota arrantzalia, baina dana ondo jutia behin. Eta gehien bat, jaiak izaten dira uragaz lotunda, da dana ondo juteko eta babestuteko, ezer ez gertatzeko eta dana ondo juteko. Ondo joan dezala, espero dugu, baietz horrela izango da, eta Libe bukatzeko oraintxe dantzak izango ditugula, baita ere galdetzea nuen dantzetatik zein da puntu favoritoa, badakigu 3 daudela, ezta? Lehenengo hau hemen izango dugu, geroago beste batzuetara mugituko gara, zein da zure galdetzeri daukan gustokoena edo? Hau kaixarrankako honek terketzi izango duen lehenago antxineko dantzate izelez, guk beti oitxu duguz horrek. Eta hori faltako baletzen lehen gizonezkuek etxe den. Eta lehengo iban gizona, Gasteizen edo iban. Eta Lekitxotik fundakue, kaixaganete jauzi izan. Baina jauzi ez bat ere ioneiz egan saltoen jatzera gora, Lekitxarrak egan hori. Izakeri eda urte askotako edala. Eta gero beste batzuk egoten isen direz berton gazti hauek eta baina ona llegauzaku momentu bat, gutan borradak inibiltzen ginen eitxe bezen mutile gaztiek eta neskak hasi dire. Ze mutileko hon itxi indotzazue. Itxi indotzazue dantzak eta ikestiari. Ez da ni kompromisu dalako, dozer gaitxe, baina dana ala. Da lehen izaten aizateko egona zena isen da, San Pedro badaukoz euren kanta batzuk antxinekuek, bota ikaspitzi San Pedro dana Lekitxorako, arrain guztizen Lekitxorako, hori be bai, Apur bat egoiztak isengo ginen, ez dakitz, baina on baino lehenaoko gauza sakonat irze, bai. Hori, suposatzen dut, urte batzuk pasadira ez da, halako jai tradizional batek baditu urteak, eta baita ere aldatu dela ez da, denboran zehar, eta lehen gauza batzuk zeuden, gaur egun aldatu direnak, zeintzuk nabarmenduko zen dituzke? Ez dakiz, errezan, ni antxineko sarranaz, gerra aurretik jaixo nintzen ni. Eta lehenaoko kupe badakiaz da on gupe, baina ez naz ona inbeste sartzen. Ni belara eta marrurte daukaz. Eta, zer esango zu Nik nahi neuko jarraitzu dezela aurrera. Honek antxineko gauza sarrak segiduen bioguz. Ez, dana barrize modernue, dana on ganera zeuen honek zer artifizialakin ja. Danak ahaztu bidabe, horrek ez diza ahaztu behar. Tradizioak ez dira ahaztu behar, horrekin ados gaude, baina eraldatzen ari dela, ez hori argi daukagu. Lehen ipatu jazu, lehenengo dantzariak mutila zirela, gaur nahi arrojo dugu, baina beste urte batzuetan ere aldaketak izan ditugu, emakumeak ere badaudelako noski, eta gaitare emakumeen eguzki dantza hori ere gero ikusiko duguna. Bai, hori eitzen dabe talan, eitzen dabe goxiko zeitxetan, goxiko zeitxetan, ni baten ikusio baina politxe da, bai. Eta hor danak, sakrifikagon bide horre danak eitzeko eta jentik ez da honai. Jentik ez da honai, asko hori xe da, beste asko bai, baina. Bueno, bukatzeko. Eta zuek zer, zeuek enbizenduki ez. Gu emetik ibiliko gara behintzat informatzen, dantza egiten ere, noski, Libe, egongo gara eta. Gu derizion ez dago itxosorik, baina derizion egonda gauz, baserri partetik, kaxarrankiaz egonda gauz, eta haintxe behi ben. Han begizunak konturatu esalto iban goitxi bera, baina behien iban lantxe, peloti lantxe gora joan segizen. Ahile bebai, Bukatzeko eskatuko dizuet borobiltzea gaurko eguna hitz bakar batean. Zer da Lekitxar batentzat hitz bakar batean sentitzen duzuena Lekitxar bezala? Posa ikaragarriz, eta bisikatura bat, persona guztiz, nik uste dut baietz, Lekitxo bisi izendana.
eta aurrera jarraitzu daizela. Eskerrik asko. Berezia, berezitasuna. Hori esango neuke. Neutzako, berezia. Hasi goixetik eta gabel arte. Egun osan zen, berezia. Berezia. Eskerrik asko, bioi, zer esango bizuet, baina, bueno, egun ona izan dezazuela, eta eskerrik asko zuen denboragatik. Zeueri. Mila esker. Jarrituko dugu hainbeste pertsonekin, eta ea hasiko baden dantza hau, oraintxe minutu batzuetan izango dela, eta bitartean, bagaude, beste lekitar batzuekin hitz egiten, eta haien iritziak eta emozioi buruz ere, biliko gara berko. Eskerrik asko Eleder, aipatu du momentu batean Lekeitiar horrek, nola eguzki dantza goizean ikusi izan duen berak, garai batean, San Juan egunez egiten zenean, lehen aipatzen zenuen ane, egiten zen goizean, eguerdian eta arratsaldean, ez? Udako solstizioarekin lotura hori eginda, eta eguzkiaren une ezberdin horiek gogoan hartuta, esan diguzu lehen, San Juan eguna asteburuan egokitzen denean, hemendik aurrera ere egunean bertan egingo duzuela, bestela gaurko egunez, San Pedro egunez du bere lekua, eta aipatu du bera gerraurrekoa dela, 36ko gerraurrekoa dela, dantza hau ere aspaldikoa da, 1600 eta 82koa da lehen aipamena, oker ezpanago, eta pentsa, ez? Hainbeste urtetan nola mantendu den, 1600 eta 82koak dira lehen aipamenak, 36ko gerra aipatu du emakume horrek, 36an dantza egin zela badakigu, gero gerra ostean eten omen zen hori, nahiz eta 1953an erdi ezkutuan edo dantzatu zen, eta gero handik urte askotara, 1974an Markinako zerutxu dantza taldekoek berreskuratu zuten, eta gaur egun, aurresku garrantzitsu honek, Lekeitiarrentzat alako garrantzia, alako pixua daukan aurrezko honek, soka dantza honek, San Pedro egunean du bere lekua, bardin eta San Juan eguna ez bada asteburuan egokitzen. Hori da, bardin eitzen da, San Pedro egunean, baina bai, hori da, San Juanetan asteburua tokaten danean bai eitzen da, eguzkizak urteten da benean, eguerdizan eguzkizak puntu gonenian da honean, eta iluntzian eguzkizak sartzen danean. Eta esan bida, Lekitxon dantza taldian ibili dira zen emakume talde desberdin danak edo danak batzen dira zela, eta talde bakotxak momentu desberdin baten eitzen da bela dantza orduan. Hor emakumean dana bat batzen da, berrizari irakusteko bebai, dana ez dala kutsa horren inguruan eitzeko edo eitzen den zeo zer, baizik eta beste dantza batzuk behin jarrantzia dugula herrian. Eta nolako aberastasuna dugun Euskal Herrian, Euskal dantzari lotuta, ze dantza ezberdinak ditugun, tokian tokiko dantzak nola joan garen berreskuratzen, nola joan diren berreskuratzen, aipatu dugu Markinako zerutxu dantza taldea, Lekeitiotik gertukoak, Lekeitiarrak bertako dizitzen arren nola egin zuten berreskuratzeko lan hori, nola gero Lekeitiarrek hartu lekukoa, eta nola lehen herritar batek aipatzen zuen, mutilek dantzatu dute kutxa gainean, eta nola badauden adituak, eta besteak beste esango dugu, Oier Araolazaren tesiak frogatzen duela besteak beste, oso berria dela, edo duela apenas 100 urtekoa dela, nesken dantzak, mutilen dantzak bereizteko daukagun ohitura edo buruan sartu zaigun iritzi hori, eta Lekeitioko eguzki dantza, aurrezko hori, soka dantza hori, horren froga, nola baden, behintzat 1600 urteen inguruan, emakumeek soka dantza bat, aurrezko, atzesku eta erdian ere dantzariak, dantzatzen zuten dantza bat. Hori da, egia da, ataraten hasi zirinean, mutilak ataraten zirela, baina gaur egun ja emakumeak ataraten ziren. Eta Eleder Iglesiasen gana jo behar dugu, Eleder, zurea da hitza.
Hementxe gaude portuan eta, Kaxarrankak aurrera, San Pedro eguna aurrera, eta gu ere, gaude, Imanol Pradales, lehendakari jauna, egunon. Kaixo, eguerdion, zer moduz? Gaur Kosta Herriko, Kosta Herrien ospakizunak eta baita ere, esan dezakegu Euskaldunon sustraiak eta tradizioa ere hemen badagoela, ez da presente? Bai, hemen Kaxarranka eta San Pedro eguna oso importantia izaten da Lekitxon, baina ez bakarrik Lekitxon, baizik eta kostaldian ja hasita dauz, hainbat jai egun eta patroi da ama virgin da olakok, eta importantea da baita jai herrikoi hori eukitzea gure herrian, ez? Tradiziozko festa dudarik gabe, beterik dagoena, eta baita ere, aprobetxatuko dut galdetzeko, noski, Euskaldunon ondarea ere gogoratzeko eta ospatzeko eguna da. Euskaldunon ondarea gogoratzeko, ospatzeko, gozatzeko baita herrizietan, eta nik uste dut hau gure nolabait nortasunaren adibide oso importantia dela, eta mantentzia importantea dela, eta gozatzea elkar bizitza sustatuz importantia dela. Ekainak 29 dugu gaurko egunean, eta, batakizun bezala ez da, San Juanak izan dira, eta, pixkanaka ikusten dugu herriko jaiek ere aurrera egiten dutela, hasiko gara jai eta uda sasoi honekin, suposatzen dut zuk ere, ibiliko zarela, ez jairik jai? Saiatuko naiz, zehozerri eitzen gutxienez nire herrian, nik Santurtziarra naz, eta Karmengo ama ospatzen da, oraindik falta dira 15 bat egun, baina bai, aprobetxatu inbarko dugu. Uda sasoi hori, eskerrik asko lehendakari jo. Zuei ondo pasa, agur. Emeitik jarraituko dugu, eta ze Kaxarranka, baita ere San Pedroak, eta Lekitxon egun guztian zehar, edo behintzako izonetan, Lekitxarren pozaren pozez, eta halako giroare kontatzen. Eskerrik asko Eleder, entzun dugu Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria ere, kulturaren garrantziaz, jaien garrantziaz, hane esan eta esan ari gara, gaur Lekeitiarrentzat egun garrantzitsua dela, beste 11 txokotatik etorritako herritarrentzat ere garrantzitsua dela, eta kasu honetan, zain gaude, laster ordua eta laurden gutxi inguruan egiten delako lehen Kaxarranka hori, eta lehendakaria bezala, gainerako guztiak ere, dantza horren zain. Nola egongo ote da orain nahi arrojo? Urduri, sautzaten haitxik. Oso urduri. Barrezka hongo da, Bere barria ez dago galtzen sekula. Eta nik ez du dudaten, oso ondoengo dago. Oso abila da, eta beren gorputza oso ondo kontrolatzen dago. Orduan ez du dudaten. Pentsatiaz, emoziona itxenaz, bakitz zer da hon bizi izaten. Ikusten zaitugu, begiak betetzea, une honetan izango dituzu zure lehen dantza horretako oroitzapenak ere. Hane, une honetan gainera ikusi dugu momentu batean irudietan ere, kazetaria ikaso egiten, herritarra ikaso egiten, denei aurpegi honena jarrita, ez delako bakarrik. Kaxa gaineko ardura hori, aurreko hilabetetako, asteetako eta aurreko momentu urduri hauetako ardura hori badaukalako, ardura hori ere badaukalako dantzariak bere gain. Claro, eske herrizentzako hain da importantia momentu hau, herriza beraz fijako da, bardin da, pausu ondo itzen badau, txarto itzen badau, bera barrezka badau, horixe ikusten dugu herritxarrak ez, eta dantza osua da herritxarrari ardura jakena. Orduan, karo, nahiak momentu horretan, hori ardura hori nik ustot bere gain hartzen da bela, eta normala da, Hor daude zain, hainbat arraunlari ere, izuntza taldeko arraunlariak, haiek ere barre urduriarekin, barre txikiarekin, haiek ere ardura izango dute, 105 kiloko kutxa hori, zuzten, tente alik eta egonkorren mantentzeko, hori gehi nahiaren dantza pausoak gainean. Ez baita bakarrik kutxa bat altxatzea, dantzaria mantendu egin behar da, alik eta egonkorren eta zuzenen mantendu behar da kutxa, dantzariak ere izan dezan, dantzarako gune eroso bat, 40 zentimetroko zabalera izan arren. Hori da, oreka bat eukibi dau, eta karo, dantzarizari salto bakotxa ditzen da benean, sorbaldan golpia doia. Eta, ikusten dugu sorberen ama, bera,
bai, urduri dago, baina ez oso ondo ingo da, dudabarik. Ikusiko dugu lehen kaxarranka momentu batetik bestera, baina dantzapausuei dagokionean, dantzapausuei dagokienean, ikusten ditugu aurreko urteetako irudi batzuk ere, eta ikusi ditugu orain momentu batzuk zure pausu horiek ere. Ze dantzapausu izango lirateke zailenak edo bereziki zaindu beharrekoak? Nitzako zailena lehenengo sortzikoa. Dauko atzeko punteua, aurreko punteua, eta klaro, lehenengo dantzia da. Orduan, klaro, kutxa horretan, dantzan hasten zaren lehenengo momentua da. Osea da, pausuak gehi momentu hori. Eta musikia arindoia. Musikia arindoia, bigarrenin da hirugarrenian, badoia regulaten. Badoia hor nahiagora, eta listo, ontxe laster hasiko da. Ikusi dugu nola askatu dituen alpargatak nahiak, nola azken ukituak edo azken prestaketa horiek egin beharko dituen dantza egin aurretik, denak ahalik eta lasaien, eta ikusten dugu batetik nola badaraman lekuko edo aginte makil bat banderatxoarekin, nola oinutxik jartzen den kutxa gainean, eta nola daraman beste eskuan kapela ere, ez dakit orekarako lagundu edo traba egiten duten gehiago, baina orearen erakusle dira. Hori da, eta bai, bakotxa alde banatan doia, eta gero egizade eskuak mobitzen dira zenian, eta ikusgarri dela banderin hori mugitzen, eta txistera horreri mugimendu hori emoten. Bizkar ez digo da kutxara naia, gero buelta eman du eta gero hasi dira pausuak aurrera egiten, arraunlarien bizkarrean, kale horretatik ateratakoan jendetza izango du aurrean nahiak, lehen kolpe hori, lehen une hori, nola gogoratzen duzu? Jente asko, oso urduri. Ni gogoratzen hurbildu nintzanean ja San Pedro Peratz, daukat argazki bat olan gesto bateaz zer dago hemen, eta leku estua da, Kofradizia eta plazia ez, baina hau leku estua da, kasia zuzen ipintxeko bebai. Naia ikusi dugu azkenengo urratsak entxeatzen, azkenengo gurpilak airean nola egiten zituen, eta puntak nola markatzen zituen. Zortzikoa egiten ari da, eta bitartean Eleder Iglesiasekin prest, gaurko txistularietako bat, Eleder aurrera. Jon Josurekin gaude momentu honetan Lekeitioko kalea gora eta bera egiten, eta esperoan minutu batzuetan ere ikusiko dugu lehenengo kaxarranka hori, hementxe San Pedroren parean, eta Jon Josu hemen dugu kamera eskuan, hori importantea ere, urtero etortzen zarela esan diazu. Bai, ia urtero, batzuetan falla dugu, baina ondala 30 urte baino gehiago hasi ginean maketatzen Lekeitioko jaizetako programak, bai San Pedro egunekua, San Pedro jaizetakua, San Antonietakoa, eta haitzen dugu urtebete aurretik argazki jakatara gero hurrengo urteko programan erabiltzeko. Beraz, zure rola gaur ez da argazkiak egitea, baina baita ere disfrutatzea Lekitxar bezala. Bai, Lekitxarra bai, arro. Eta zenolako eguna dugun gaur, ez bakarrik Lekitxar bezala gaur sentituko duzuela hori argi dago, ez da, importantea delako herriarentzat, baina San Pedrora ikusi dugu zer eskatzen diogu San Pedrori ere, ez? Bai, da egun oso berezia, oso sentimentuk eta mobitzen daben egun bat. Ikusiko zuen gero hemen dantza eta irrintziak eta jentia botatzen den hasten danean, zelako, ipintzen da, oskirriz esaten da, ez da, karne de gallina, erdera. Bai, eta egun berezia eta oso politxe da. Hemetik aurrera, kaxarrankak ikusi, dantzaz gozatu, giroaz gozatu ere, eta egunean zer ere, baduzue beste planik, zerrekingo duzue, bazkalduko duzue, kuadrillarekin lagunekin egotea? Bai, igual gaur zerre gure aurretik jake atzo, engen duen talde baten nago sartun da, Lea Itxasondarea, eta atzo amentxe behian antolatu genduan sardina jaia, lehenengo zina txapelketa, ez dakit badakizu ezerdan zingan eitxia. Ez hori. Erremo bateaz batel bat eta erremo bateaz hori txapelketa baten. Hau behitu? Hori da zinga egitea. Ondarrun, elantxoben eta hemen inguruan, hori zonda bebai,
igual jakingo da, ezin ez dakit zelan deitzen dutzea. Kostako herrietan, ez? Kostako herrietan, bai. Eta, bueno, saldu heldu zen 50 kilo sardina, eta oso ondo pasaren duan, eta fenomenal. Eta gaur, bueno, txikiteo bat, luzatu eta gero bazkaldu, eta ondo. Ondo pasako duzuela, seguru da. Espero baiet. Bukatzeko, orain kaxarranka ikusiko dugula. Ikusle bezala, nola ikusten duzu dantzariak kutxa horren gainean duen zailtasunaz? Ni hemen, ikusten ari gara orain, ez dugu oraindik irudikatuko, baina momentu honetan nire eskumaldean daude entxeguak egiten, orain txertan hasiko delako. Ikusle bezala, nola sentitzen dugu dantzariaren konplexutasun hori, zaila da hor gainean dantza egitea? Uste, bai, ez naiz izan dantzari ja, eta, bueno, baina apuntan izan kursillo batutan dantzari ikasten, eta desastre, eta azkanin esan eutzen, bueno, ni aurten argazkilari noiaz dantzarako negoan naiz. Eta, bai, oso zaila, eta meritu dauko, eta hon jente gaztia aldatzen dabe, urte baten batek, urren urtin bestia, jente gaztiotia da, jente gaztiak segitzeko, tradizioiakin eta bateratzeko, bateitzeko herriko tradizioekin da oso ondo da, on planteada modura, tenbia. Izuntzako erromolarizak eruten dabe, bai neskak emakumiak erremuak, kaixia, eta oso ondo da. Argi dago, Lekeitiok bat ekingo duela gaur, kaxarranka dantza eta San Pedro egun berezi honekin. Jon Josu, eskerrik asko. Zeu ere. Eskerrik asko, ekin lanari, grabatu hori oso ongi, behar dugula eta ikusi irudi politoiek, eta, gozatu zazula. Bale, urrengo arte. Eskerrik asko, Jon Josuri, eta eskerrik asko baitare, hemen dauden guztioi ze gutxi barru hasiko gara, lehenengo kaxarranka horren zain gaudelako. Eskerrik asko LDR eta eskerrak Jon Josuri ere, ez delako bakarrik norrari den dantzan, dantza atzeko lanetan ere lan handia egiten duen jende asko dagoelako. Ikusi dugu nahia berriz ere alpargatak jazten, azken prestakuntza horietan, azken lan horietan, eta ikusi ditugu arraunlari gazteak mugikorra poltsikotik atera eta kutxa barruan sartzen, hene? Bai, hemen arauak dira, hemen poltsikoak utzik. Zapatape ziurrenik bertan gordeko dira, eta bai, birrestan material guztia barrura doia. Garai batean kofradiako lehendakariaren urteko paperak, eta orain pentsa smartphoneak sartzen dira kutxa batean, hau ez baldin bada tradizioa mantentzea eta aldaketekin halako handia den zerbait eustea, gu ja ez dakigu, ikusi dugu, lehen esan dugu jende gutxitxo akaso kilinkala ikusten, orain ikusi dugu nola gerturatu den apurka jendea, eta ikusi ditugu, nola prestatu diren, nola ari diren arduradun moduan edo laguntzaile moduan dauden lekeitiar horiek azken aginduak, azken oharrak egiten, eta ikusi ditugu, ez? Kutxa eramateko prest, neskamutikoak, sareak gerrian hartuta, gona barruan hartuta ere ikusi ditugu neska batzuk, itsasoarekiko lotura horretan, zelako pisua izan duen, baita saregileen lanak ere, ez bakarrik arrantzaleen lanak. Eta aurten pentsatzen dut, edo aurreko urtean, legitxoko askan sareinak itxiban, oianak, berak botaban pregoia bai San Antolinetan, eta, emakume horren lan handi hori homenajeateko, edo, euren injarra adierazteko modu bat, bai. Azken oharrak, azken aginduak, kontuan izan beharreko azken xehetasun horiek, ez dakit nahiak une honetan entzungo dituen esaten ari zaizkion kontu guztiak, edo besterik gabe, bai, eta buruan izango duen bere buruan errepaso hori, orain honagoaz eta orain hau egingo dugu. Engotze kasu, Josu, ni pentsateot urduri da bilela. Behin nioten danean, horre kutsa espikuak erungo dabe, eta beraraken bidau, berak dakizena eitzen, dantza itxia dela. Eta bestiak horre utzi, eta golpe horrek manteni du, eta hor ikusten beste danak ikusten dauzenak, txalo, batzun egarringo dabe, beste batzuk irritzea botako dabez, eta txalo zaparra derrak.
batelak ere ikusi ditugu portuan, badago jendea, itxasotik edo portutik ikusten duena lehen kaxarranka? Bai, piraguape igual baten bat ibiliko da, suerti euki dago euririk ez da bela hein, eta bai, batela behoten dira, eta igual umeren bape ibiliko da horre piraguetan, eta ikusteko itxasotik leku hona da behintzat, hortik ondo ikusten da. Jende heldua, gaurko ospakizun hauek ikusten, gaztetxoagoak ere badira, eta okerrez banaiz, Eleder Iglesias gaztetxo horietako batzuekin dago. Eleder ez dakite hitz egiteko moduan dauden, kontatzeko ea beraientzat zer den gaurko egun hau, San Pedro egun hau. Hemen txelekeition eta entzuten ari zarete, horregatik ari gara pixkanaka hurbiltzen, badago, jende gehiago, eta noski plaza edo kale hauek betetzen ari direlakoan, hemen bi laguntxoekin etorri naiz, eta makurtuko gara beraiekin hitz egiteko, Martin dugu, ez da, eta esan diazu berkatu? Maili. Maili, hori da, osongi. Maili, lekitxarrek zarete zuek, esan diazue, zenolako festa polita gaurkoa, ez da? Bai. Ez alda? Bai. Zer espero dugu, zer ikusiko dugu, konta idazue? Kaxarrankia. Kaja baten gainean dantza itzen da. Hori zaila da, ez da? Bai. Atrabituko zarazuk egiten hori? Atrabituko zarazuk egiten? Egunen batean? Igual. Hori igual ardura handia da, ez da? Nola pentsatzen, ezagutzen duzu dantzaria? Ez. Baina lekitxarrare bada. Bai. Hemen Martin, mesedez, sartu kameran lasai. Martin, galdera bazuretza, lotxa ematen dizu. Orduan, hemetik gaude Mailerekin, Maili galderatxo bat, hemen lekeition zuen egun hau berezia da esan diazu, orduan, egunean zer zein izango da zuen plana, esan ba. On kaxarrankia ikusiko, kaxarrankia amaitzen danean zeo zerratzen zungo gara, gero bazkaltzen goia zetzera, eta arratzaldean ez da itzen. Arratsaldean zer, lagunekin behar bada? Bai. Nola da jai hauek, lekeitioko jai honek, badira bereziak? Bai. Lagunekin asko ibiltzen zarete? Bai. Eta hemen daude lagunak ere? Bai. Dena ikusteko. Bai. Arratsaldeko planutuan lagunekin, familiarekin, eta espero ondo pasatzen. Bai. Eskerrik asko, Maili. Bai. Hauxe da, Mailiren noski emozioare badago, ez da, eta txekitxoek ere, umetxoek eta familiako planare bada gaurkoa, beraz, familia gehiagoarekin jarraituko du, norak aurkitzen dugu emetik. Hanen nahia urduri egongo da, baina guk ere nabaritzen dugu halako urduritasun puntua herritarren artean, zuzer horri ere urduri zaude. Bai, eske horre hoti ez da erresa. Eta herri osua begira eukitxea ez da erresa. Eta gero entzun aldizen komentarizuak, ziurrenik ez dela izango, baina, beti da hor bat amate. Eta, klaro, eske ja behitxu zelan daun San Pedro Pia, erantzunkizun handi bat hauko, hori holanda, eta hori realidade bata, herriko dantza garrantzitsuen edo garrantzitsuenetariko bat isanik, ez da erresa hor ganean egotia, eta hori realidade bata. Aitortzen zaio gero, hori dantzatzen duen dantzariari, ze ardura hartu duen, ze dantza garrantzitsu, herritarrentzat ze egun importantetan egin duen dantza, baina hasi aurreko tentsio horretan izango da ondo egiteko nahi bat, herritar guztien aurrean ondo dantzatzeko nahi bat, eta azpian doazenek ere izango dute hori, ardura esaten zen duelako, arduratik bizi dela asko. Bai, azkanin kutsa bata, sorbalda gainean da ona. Orduan horreka bat mantenidu behar da, ziurrenik egongo da pentsaten bueltak zelan emon, ia pausua espanoia eskumara, espanoia eskerrera, hori dana momentuan etorten dizen urduritasun horretan sartzen da, eta normala da, badoiaz, ja. Postarekin eta gogoarekin batera, ardura hori, eta ikusi ditugu, kaxa mugitzen nola hasi diren, egin dituzte urrats batzuk atzera, arraunak ere prest daude, eta kutxa eramango duten gaztetxo horiek ikusi ditugu, maukak biltzen, besoak libre izateko, dena prest, indarra behar da hor egoteko, batez ere indartsu egotea, bizkarrean mantentzeko kilo horiek, eta
egonkor mantentzeko, ze pixka bat okertzeak suposatu dezake dantzariari asko zailtzea dantza, Orekia galtzea. edo oreka galtzera eraman dezake dantzaria. Bai, goixian egonaz hor aurten lehenengo aldiz parte hartuko da ben umetxo bateaz, eta ezautzatzen zaoz da lehenengo gauzia esan hau urduri. Eta esautza, lasai hartu, dana ondo zungo da, nik ez daukat inongo dudarik, nahi bera oso abila da, Josu behor dauko laguntzen, eta naiz eta hor erungo da ben batzun lehenengo aldiz izan, Kristianek esan da bena, ez? 20 urte doian beste pertsona bat dauko atzian respaldo horretan. Nabaritzen aldu dantzariak, dantzan ari den tarte horretan, bera urduri dagoen moduan, herritarrak ere urduri daudela, arnasari usten? Bai, eta malkuak ikusiko ditu, ikusiko dugu, bera barra itxetan momentuan barre hori bueltatuko dela, ja irrintzi bateaz, haupanaia bateaz, ja jentia hurbilduko sakon, besarkadak emoten, animoak emoten, eta bai, garriko da, klaro bai. Jendearen urduritasunarekin batera, egun bereziaren ezaugarri diren irrintzi horiek, une horretan, eta lehen kaxarranka hau, lehen dantza hau, San Pedropean egingo da, eta bostean, nora joango dira, zein ibilbide egingo du bide honek, edo goizeko, ez, hiru kaxarranka, hiru dantza horien ibilbide horrekane? Lehenengo, esan duzu mugura San Pedropean egingo da, gero hortik kofradira zungo da, kofradizan amaitzen denean bajatuko da, barruan ingo da behor pizkolabi zamaiketako olako bat, ordu batetakoa igual. Plazan bitxartean emakume aurrezkoa hasiko da, eta behin emakume aurrezkoa amaitzen denean, portutik ziar, eta plazan amaitzu arte. Plazan ingo dau plazara sartzeko puntu hori kaixaganian bajatuko da, eta kaixaganian igoko dau, eta jaudaletxeko aurrean bajatuko da. Eta gero, dantzariek, zer egiten duzue, denok batera bazkaltzen duzue? Bai, argazkiza dugu, eta, gero ja sozer hartu, bazkaldu, eta batzuk arratzaldin tanborradara doiaz. Da bestiok, tanborradara, eta txalo egin eskinetan. 500 urte pasako dantza, baina jatorrian eta erdigunean, oraindik ere, lagunekin, senidekin, gertukoekin elkartzea, eta elkarrekin ospatzea, eta erreleboaz aritu gara, goiz osoan nola tradizioa mantentzen diren. Hor dugu Naia Rojorekin batera, Asier Uskola urte askoan, kaxa gainean, kutxa gainean dantzatu zen dantzaria. Hori da. Azken aholkuak ematen arituko zaio. Bai, eta urtero agertzen da, Urtero agertzen da, animoak emoten, eta bai, esangotzo, tranquileoteko, esaten dana, gero esagotzen dena, erbizu barrutitoiaz. Eta portu hau lan ikusten da benian, hor bitxotzak engotzo, tak. Eleder, zurekin egin behar dugu konexioa orain, dantza hasi aurreko azken konexioa. Zako soinu hori ere, fondoz badagoela, kaletan zehar eta minutu batzuk falta bira bakarrik ez, bego, urduri? Bai. Azteko ez da, lehenengo kaxarranka horrekin? Ez, aspaldi, nik elekiten egon nintzen. Baina nahi lehenengoa da, ez da, baina zuk aspaldi ikusi dituzu? Bai, aspaldi. Hain urbilak gian ez, Hain urbilek, baina ikusi bai. Lehenengo hilaran zaudela esango nuke, Hori da, bai. Zaila da lehenengo hilarari lortzea? Bueno, gara etorten bazara ez. Zeba minutu lehenago torri zarazu? Ia ordu bete. Ia ordu bete? Hori asko da, Asko da. Baina disfrutatuko duzu, seguru gaude. Eskatuko dizut, azkenengo gauzatxo bat, ze hitz esan dezakegu dela lekilar batentzat, gaurko emozioak eta gaur sentituko duzuna hartuta, ze hitz esango genuke gaurko egunari buruz? Bueno, nik leketxokoa naz, ni zornotzakoa naz, baina leketxotik lotura handia daukat. Zergatik? Ze, gu Kastileron, etorten ginen, urtiek eta urtietan, erre arte. Orduan zuretzat lekeitiok, badu ez da, bere xarma importante bat. Oso importante. Baina nola doazen dantza horiek, eta gero ere, egunean zehar, emetik egongo zara, bai lagunekin, bai kuadrillarekin edo? Bai, gero gaur da bihar, aprobetsatu dugu, emetik egoteko, eta, barriro bizitatzeko eta gogoratzeko lehenauko, egoera hemen. Osongi, bego, ze eskatuko diogu San Pedrori urte honetarako, kasu honetan, zer eskatuko diogu? Horrela jarraitzea, gitxi gora bera. Ondo dago, ezta? Ondo, oso ondo. Baina beto jundezala, ezta?
Bueno, badoa, txarto bez. Alba da hobeto eta bestela gauden bezala. Hori da. Bestela, gelditu gauden moduen, bai? Bego, mila esker. Ez da, zaiti, zeu. Ea azten badiren dantzak da. Direla beraz, adiba, lehenengo dantzak gauaz. Agurtu du Asier Euskolak Naia Rojo, aurten Kaxarrankan dantzatuko den dantzari hori, Kutxagainan dantzatuko den dantzari hori, igo da Naia Kutxagainera, txistulariak ere prest. Dantzari bibe bai, hor, agertu jakuz. Agertu dira etorkizuna dantzataldeko beste dantzari batzuk ere, eguzki dantzarako preste egongo direnak, azken animoak, azken aholkutxoak emateko nahiari, eta gune batetik bestera, lehen Kaxarranka ikusteko moduan izango gara, lehen irrintziak ere entzun ditugu. Historia, hasi da. Hasi da realidadea. Hane urduri, baina urduriago ikusten zaitu. Bai, eske ez da erresa horregotia. Eta asko postenaz bera horregotiaz. Zer pasako da orain, nahiaren burutik? Ez dakiz errezan. Ondo disfruta, ez da erreza hor disfrutatia, guapa. Ez da erreza hor disfrutatia, eta ia lortzen da ben. San Pedro peraino urbilduko da Naia Rojo, kutxara igota, urduri, arro ere bai? Bai, klaro, baietz. Arraunek babestuta eta arraunlariek jasota, irrintzi artean eta herritarren txalo artean, eta zenbat balio duen, haupa Naia bakoitzak alako batean. Bai, eskertuko dago, eta bera horretxeaz geratuko da ziurrenik, herri horren babesaz. Jakingo genuguk ere egingo genituzke irrintziak, ea plazatik araño iristen zaizkion gure animoak. Tarte honetan ere, zutik joaten da dantzariak, eta tarte honetan ere mantendu behar du. Aurrian kolokata hongo da, eta jantxe posizioa hartuko dago, eta hasiko da lehenengo sortzikoa. Isiltasuna, kontzentrazioa, kokatu behar da kutxa bere lekuan, San Pedrorekin parez pare egongo da Naia Rojo, isiltasuna, tentsio hori, arnasari eusten lekeitiarrak eta bisitariak, arnasari eusten kutxa daramatenak, eta urduri eta kontzentratuta Naia Rojo bera ere. Bai, oso momentu emozionanti da, eta dano gauz ez, ni behintzat. Gozatu dezagun gaurko lehen Kaxarranka.
amaitu da San Pedro egun honetako lehen kaxarranka, irudi ikusgarria, esan dugu, batzuetan dantzan esan dezakegula hitzez esan ezin dena, eta gu behintzat hitzik gabe utzi gaitu Oso ondo, barreska dago beti, ez dago galtzen Irribarre hori, eta super ondo. Super emozionantia da nitzako, oso ondo. Zoragarri egin du dantza Naia Rojo, Oso ondo itzen dago. lehen kaxarranka hau ikusita, iragarkietara joko dugu une batez, eta berehala gara, zuzenean Lekeitiotik, gaur San Pedro egunean. Lekeition gaude, San Pedro eguna gaur Lekeition, itzuli gara zuzeneko emisio honetara, Euskal Telebistaren lehen katean, ikusi dugu gaurko eguna ezaugarritzen duen kaxarranka dantza hori, kutxa gaineko dantza berezi hori, lehen dantza hori, Ane Marurirekin gaude, kaxarranka gainean 2022an dantzatu zuen berak kutxa gainean, lehen emakumea izan zen horretan, eta dagoeneko tradizioan gauzak aldatzen ari direnaren seinale, gaur Naia Rojo ikusi dugu. San Pedropean dantzan, lehen aldiz Naia Rojo, Eleder, San Pedropean jarraitzen duzuzuk, edo aldatu zara lekuz, non zaude, konta iguzu? San Pedro kofradiaren aurrealdean gaudela justu parean, ere bizkarrean uzten ari garela, ez bakarrik kofradia baizik eta hemen ja, publiko guztia eta herritar guztiak ja da, prest daudela oraintxe bertan hasiko den bigarren dantzari zain daudelako, eta hemen zain ere baduguna da, miren gure laguna, hementxe daukaguna, miren lekitxarra zalela esan diazu, eta emozioz ere, etorri zalela. Pisotzez ganera. Ixaten da Bai? Bai, arrantzali neuna eta danontzako posi danok egiten du. Da honea zegoeldi... Ikusi zaitut denborarekin etorri zarela ona, garaiz iritsi. San Pedropean ikusten dugu, eta gero Ia esker, San Pedro Arrantzalen kofradia parean egiten da bigarren kaxarranka Ane, garai batean entzun dugu lehen
entzun dugu lehen nola Iñaki Irigoyenek aipatzen zuen garai batean kofradiako lehendakariaren etxe aurrean ere egiten zen dantza. Gaur egun, San Pedropetik zuzenean kofradiara, eta bertan egingo du Naia Rojok bigarren dantza hau. Akaso lehenengoa urduritasunarekin lotuagoa, eta hau zuzenean itsasoarekin, arrantzaleekin, eta itsasoari hain lotuta dagoen herri batean, izango du honik ere bere berezitasuna. Engo dau kofradira begira, eta horra aurrean eukiko dituz kofradiko arduraduna, kofradizan eta lan egiten daben jente guztiz hori, gehi, inguruan eukiko daben herritxarpilloa bai. Gero egisa da, hemendik batzuk ja plazara botatzen dabela, plazan leku atrapateko, esaten da moura. Lekitxoko plazian dizia da, baina leku atrapateko. Ontxe iongo dau eta ja laster gutengo dau barutz. Batzuk pasarela gainean edo gora egota. Alturan ikusteko. Goitik ikusteko, ia nahiaren altuera parean ikusteko, beste batzuk kofradiaren aurrean, eta gero kofradiako eskerronez amaiketakoa, ordu batekoa esan duzu, dagoeneko ordu batekoa ere izango dela, baina eskerronez mokadutxoa nola ematen dieten dantzariei, arraunlariei, txistulariei, azkenengo dantza hori, azken kaxarranka hori plazan egin aurretik, eta hala ere, nahiz eta baden jendea plazara zuzenean joango dena eguzki dantza ganoraz ikusteko eta azken kaxarranka hori ere plazan ikusteko, orain, kofradian egingo du bigarren kaxarranka. Bai, eta jentia dago, eta hori da, maiketako moten dabe. Ondala urte bi euri asko iban, eta orduan barruan iban dantzaun haiek. Aurrek urdin bero asko iban, eta nire iztia sartu ben arraina kongelaten den hor, neberan. Orduan, hor badoz histori batzuk. Iluna ikusten dugu hortigoitxik, espero dugu eustia, eta bitu zema jente da hon. Ea eusten dion euriak, bintzat eguerdiko dantza horiek amaitu arte. 5 minitxu diz da, ia ba. Ea 5 minutu horiek, ea kaxarranka amaitu arte, ea eguzki dantza ere, ea izenari omen eginda eusten dion ateri. Bitartean, gaurko bigarren kaxarranka hori, arrantzaleen eta kofradiako kiden aurrean egingo duena egiteko prest, arraunlari taldea, Naia Rojo ere prest, jaso ditu alpargatak laguntzaileetako batek, eta badoaz aurrerak herritarren txalo artean. Bigarrenako lasaia da. Bai, ni pentsatu baietz, nik ustot lasai joango dela, ja nervizo horrek endu dituz. Hau beste leku bata, zabalago da, espazio gehiago dago, eta lehenein badagondo, hon zarrazen dikazaz. Seguru baiet, seguru zoragarri egiten duela hemen ere, ikusten ari gara, adin guztietako lekeitiarrak, gazteak helduagoak, eta lehenengo bidar ikusten da benentzako, esan genduna, aldaketa hori, ez da aldaketa bat izango, zuzenian emakumia ikusiko da bor gainean. Eta, akaso, neskarila txikitxoren batek pentsatuko du, egunen batean ez, dantzan ari den neskaren batek pentsatuko du egunen batean bere ere izan daitekela hori, edo izan daitekela aurresku, edo izan daitekela atzesku, edo dantzan ikasten badu apurren bat, akaso, aterako dutela bere. Hori da, klaro baietz. Hemen banak iraun ditu horriak, eta esan dugu aldatzen goiaz. Eta aldaketa horretan kofradia aurrean, bigarren kaxarranka ikusiko dugu. Hori da.
Ederra bigarren kaxarranka hau ere ane. Oso. Zabalagoa da kofradia aurrea, San Pedropea baino. Lasaitxeago akaso egongo zen nahi arroko. Nik uste baietz, bai. Bikain dantzatu honetan Oso ere. Irribarretxu, lekeitiarrak eta bizitan etorritakoak irribarretxu utzi ditu. Oso ondo, oso ondo. Oinutxik dantzatzen da, alpargatak kenduta. Kaltzetinekin, bai. Galtzerdiekin. Eta kutxa jeitsi arte, tentsio hori mantenduta, baina kofradia aurretik orain, kutxa bizkarrean hartuta berriro ere, kutxa aldean hartuta, plazara arteko bidea egingo dute, eta bertan ordu batean lehenengo, etorkizuna dantza taldeko dantzariek eginda hau ere, eguzki dantza edo Lekeitioko emakumeen aurrezkoa ikusi ahalko dugu, bertara jaitsi behar duzu zuk. Eskerrak eman behar dizkizugu ane gurekin izatearren. Zeueri. Lekeitiorentzat eta lekeitiarrentzat hain berezia den egun honetan guri kaso egiteko tartetxoa hartzearren. Ane Maruri, 2022an kaxarranka dantzatu zuen dantzaria, horretan lehen emakumea eta gaur Naia Rojori mikrofonoaren beste aldetik eta telebistaren beste aldetik babes hori erakusten aritu dena. Hane, ikusiko dugu eguzki dantza ere, gozatu eguna. Eskerrik asko. Tradizio honi eustearren eta mantentzearren alako dantza berezia, Euskaldunontzat hain berezia, eta ondo joan dadila eguzki dantza ere. Eskerrik asko zeueri, ane. Gozatu eguna. I esker. Eta ane Maruri plazara doan bitartean, gu ere plazara goaz, izan ere, ordu batean hasi behar zuen eguzki dantza hori, ordu batean inguruan hasi behar zuen eguzki dantza hori, hasi da Lekeitioko emakumeen aurreskua ere badena, aurresku edo sokadantza ezaguna, etorkizuna dantza taldeko dantzariek egiten dutena, 1682koak dira lehen aipamenak, eta gaur egun, gerra ostean, ia erabat galdu ostean, 1974 urtean, Markinako zerutxu dantza taldekoek berreskuratuta, Lekeitioko dantzariek dantzatzen dutena.
aurreskuaren, emakumeen aurreskuaren, Lekeitioko emakumeen aurresku ezagunaren, sokadantza ezagunaren lehen zatia da zuzenean ikusten ari garena, San Juan egunez egiten zena garai batean, eta hala egin izan dena tradizioz, aipatu digu, Ane Maruri etorkizuna dantza taldeko dantzariak, garai bateko ohitura berreskuratuz, asteburuan egokitzen denean San Juan eguna, San Juan egunez ere dantzatzeko erabakia hartua dutela dantzariek, eta 2018an hala egin zuten moduan, urrengo asteburuan egokitzen denean ere hala egingo dutena, baina gaur egun San Pedro egunean egiten dena, etorkizuna dantza taldeko emakumeak arduratzen dira, dantzariak ardutean, iristen da, gaurko beste dantza esanguratsuaren unea, azken edo 3. kaxarranka plazan bertan dantzatzen baita. Zapiekin lotuta dantzariak, mantoi ikusgarriak jantzita, San Juan egunean egiten den bezala, eta aurresku eta atzesku lanetan, fin, barruan dantzan moduan, etorkizuna dantza taldeko dantzariak. Aurreskua ari da orain lanean, eta atera da 2. dantzaria, dantzara gonbidatuko duten lehen herritarraren bila. Que vaya arriba, conformo. Zuen parin. Eguzki dantza dantzatzen dute hemen San Pedro egunean, Lekeition, emakumezko dantzariek, eta plazan jendea adi ari den bitartean, Eleder Iglesias, herritarretako batekin, Eleder aurrera. Hementxe gaude, ondo esan duzun bezala, emakumen eguzki, dantza ikusten, nola ez? 2. kaxarrankara ikusi dugu eta 3. bila gauden bitartean, hementxe, bilagunekin aurkitu garela. Aneta Maili, egunon? Egunon. Zer gaude? Orduri, baina Orduri pixkat, ez da? Zuek ere, torri zarete, kontatu idazue, lagunen bat ikustera, nola doa? Lagun bat eukau kaixarrankiango da bena. Da, gutzat, hor gainean, gainera emakumezko bat ikustea, gutzat oso berezitza da. Oso berezia gainera ere, Lekeition alako dantzak ere, oraindik berreskuratzeaz, bakarrik kaxarranka, baizik eta emakumen, hain zuzen, emakumen, 10 emakumeek egingo duten dantza hain tradizionala dena, zaila da haien lana, zuek ere jakingo duzuelako, entxegoak egingo dute, suposatzen dut. Urduri daude? Bai, segurunetik bai daukagu beste lagun bape bai, gaur ez dago, baina eta hori, azero geratzen dira, behin edo gehiago, eta hori euraz gain beste umiape bai dabiz erakusten, eta hori, langilea dira, eta herrizantzako oso importantiak. Herriarentzat oso importanteak eta ahaztu zaidalarea aipatzea, etorkizuna dantza taldea dela, Lekeitioko etorkizuna dantza taldea, eta Lekeitar batentzat ere importantea ez bakarrik dantza baizik eta eguna, ezta? Zein da Lekeitar batek duen sentimentua gaurko egun batean, San Pedroetan? Gutzate urtero, haue antxingako gauza bat berreskuratzea da ez galtzea, gutzate tradizioa dan gauza bat oso berezita da. Da gu bedantza taldean ebilixan gara, da honen parte izatea oso politxa da.
hemen Lekitarrak eta gainera ere izandakoak dantzariak enekien. Bueno, bai, ondala asko, baina... Bai, Urteren batean orduan igual animatuko zaret, ezta? Izan daiteke horren zain geratuko gara. Ba, eskerrik asko neskak, ondo pasatzen zuela. Bardin. Eta gometik gaude, dantza gehiago den zain. Eskerrik asko Eleder, bitartean ikusten ari gara, nola egin dioten lehen aurresku hori, sokara gonbidatu duten lehen herritarrari, apurka, etorkizuna dantza taldeko 10 dantzari horiek, ekarriko dute jendea sokara, ekarriko dituzte herritarrak sokara, eta amaieran guztiek batera egingo dute dantza, azken kaxarranka horren atariko, ea bigarren herritarra nola sokara nola ekartzen duten ere ikus dezakegun. Lekeitioko emakumeen aurreskua San Pedro egunez, 1682koak dira, dantza honen lehen aipamenak, urtez urte egiten den dantza, bere garaian San Juan egunez egiten zena, udako solstizioarekin oso lotuta, goizean goiz dantzatzen zen, eguzkia ateratakoan, eguerdian, ordu batean plazan, eta bukatzeko berriz ere plazan, iluntzeko 8etan. Garai batean esan dugu San Juan egunez dantzatzen zela, eta gaur egun horrela egiten da San Juan eguna asteburuan egokitzen denean, baina bestela San Pedro egun honetan, arrantzalen zaindariaren egun honetan dantzatzen dena. 1936an dantzatu zen, 36ko gerra hasi aurretik, garai batean, frankismo garaian galduta edo baztertuta egon zena, 1953an egin zenaren susmoak edo zantzuak behintzat badira, eta ostean, 1974an berreskuratze lanetan hasi ziren, Markinako Zerutxu dantza taldekoak, eta gaur egun dantzaren ari diren Lekeitioko dantzariek dantzatzen dute. Emakumeen aurreskua, beste hainbat lekutan historikoki dantzatu izan dena, tradizioz dantzatu izan dena, baina Lekeitiokoak badu berezitasuna, hainbeste eta hainbeste urtean mantendu egin delako. Eta gaur, San Pedro egunez, azken kaxarrankaren aurretik, jendetza biltzen duena Lekeitioko plaza honetan, bigarren sokaratuaren edo bigarren sokara sartuko duten bigarren herritarraren bila une batetik bestera dantzariak, eta bitartean aurreskua lanean.
Lekeitioko emakumeen aurreskua edo eguzki dantzatzen ari dira etorkizuna dantza taldeko dantzariak. Garai batean, aipatu dugu, San Juan egunez dantzatzen zenean, solstizioarekin oso lotuta, izenak dioen moduan eguzkiarekin oso lotuta, 3 jantzi ezberdinekin edo egunaren unearen arabera jantzi ezberdina janzten zuten. Garai batean, iluntzeko arropa izaten zenarekin ari dira orain dantzariak lanean, gona luze beltza, mantoi dotoreak, mantoi handiak, dantzaren bereizgarri diren mantoi handiak, eta azken urteetan San Juan egunez tokatu denean mantentzen dute garai bateko ohitura, eta goizean gona arruntarekin eta zapi txikiarekin ateratzen dira, egunean aurrera eguerdian egindakoan arropa bera janzten dute, baina gona beltz luzea eta mantoia dotoreago, eta orain iluntzeko mantoiarekin ateratzen dira. Orain atera dute beste herritar bat sokara eta berari ere aurreskua egingo diote. Eta bitartean gu, Eleder Iglesias uste dut, baduzula herritarren bat alboan une hau gozatzen ari dena. Izena? Aman eta Naikariekin gaude hemen zuzenean plazan gaudela eta emakumeen eguzki dantza. Bitartean gure Bizkarrean dagoela plaza bete-beterik daukagu giro izugarria, eta gaur bilagunekin gaude eta haien iritzia nola ikusten ari gara dantza hauek? Egunon? Egunon. Nola ikusten ari gara? Ikusten egon gara, baina autokaten dela eta plazara etorre gara, hause ikusten programako parte da, así que bai. Ongi, 3. kaxarrankaren esperoan gaudela, eta bitartean hemen udaletxeko plazan badago emakumeen dantza taldea esango dugu, berez etorkizuna dantza taldea dela, eta Lekitxon bada importantea, ez da hause ere? Bai, Lekitxon esan bida dantza hau importantea dela, kaxarrankia importantea da, baina hau bai. Izan bestean atzetik etorten dira dantza danak, da Lekitxarrok beti eitzen dugun gauza bada, kaxarrankia ikusi San Pedropian, gero kofradizan, da gero danok etorten gara hau ikusten, da gero kaxarrankiari itxoten oten gara danok. Familia giroa ikusi dugu, lagun arteko giroa ere, zuek ikusten duan bezala lagun taldean etorri zarete, zer nolako plana duzu gaurko, eta zergatik da interesgarria ez, esan dezakegu gazte talde batentzat, halako jai batean egotea baita ere. Lekitxarra izanik, Esan bida gaur, gurtero etorten gara, baina esan bida gaur kuadriako bat daukaula kaxarrankia itzen, naia, da orduan motibo handiz dago eukidugu danok ikusten etorteko. Naiarekin hitz egiteko aukera izan dugu lehen, eta gero behar bada aukera izango dugu. Nola dago, bera urduri dago, lehen pixkateria igerri dugu, baina oso ongi egiten ari da. Bai, nik uste dut urduri egongo dela, danok egongo ginen urduri, atzanean berabe Lekitxarra da, Lekitxoko jai garrantzitsu bata, eta azkanean danon begizetan dago, berak zelanengo da bendantza, eta zelan, hasi urduri fijo dela, baina ondo. Berari ere aipatu diot presio puntu bat ere egongo dela, ezta? Lako papera hartzerakoan dantzari ofiziala dela urte honetakoa kaxarranka egiten. Bai, onarte bizi guztian mutil bat egon da, eta arekitsi ban, eta egon dantza taldean aldatzen doiaz, eta urten berari tokatxako, hasi que bai, presio handi bata. Esan bida, beti bere ilusioa izan dela, guri askotan esan gaitxu, beti bera nahi da belaen, da guztauko jako laitxea, da urten heldu jako momentua. Helduiako momentua beraz amets hori bete egin duela argi dago, baita ere orain bertan atzekaldean jarraitzen du emakumeen eguzki dantzak, eta aipatzea ere badago, emakumaren papera noski, baita ere egitaragoan Lekeitioko San Pedro egun berezi honetan, azpimarratzeko egun aproposa eta beharrezkoa dela, beraz, neskak hemen utziko zaituztegu, disfrutatu gozatu egunaz, eta eskerrik asko gurekin itzalgoa izatagatik. Eskerrik asko. Hemetik garraituko dugu jendearekin, Lekeitiarrekin, eta inbeste iritzi partekatzen zuekin, zuzenean. Egun berezia Lekeitiarrentzat, mila esker Eleder, egun berezia Lekeitiar guztientzat, herritar guztientzat noski, baina protagonisten lagunentzat eta gertukoentzat egunare bereziagoa. Naia Rojo aurten kaxarranka dantzatuko duen dantzariaren kuadrilakoentzat, pentsa ze egun berezia, ze egun betea, eta plazan daude, eguzki dantza ikusi bitartean, Naia Rojo, 3. kaxarranka hori nola egiten duen ikusteko lekua hartzen. Eguzki dantza ikusten ari gara, Lekeitioko dantza esanguratsuenetako bat hau ere, kaxarrankarekin
batera, eta bitartean, eguneko azken urduritasunak bizitzen egongo da Naia Rojo, aipatu dute, Naia Rojoren kuadrillako ere nola urte luzez, dantzatu diren gizonezkoak lekeition, 2022 izan zen, duela 4 urte izan zen lehen aldiz emakume bat dantzatu zen urtea, urte luzez, aipatu dute, Asier Uskola izan zela dantzari hori, lehen Naia Rojori animoak ematen eta azken aholkuak ematen ikusi dugun dantzaria, eta ordutik Naia Rojo da 3. emakumea, kaxarranka gainean dantza egiten, eta aurten gainera ikusi ditugu, arraunlarien artean, kutxa eramango duten arraunlarien artean, berdin neskak eta mutilak, eta orain plazan emakumeak dantzari, eta sokan emakumeak eta gizonak denak dantzarako prest, amaierako dantza horretarako prest, eta sokaren buruan etorkizuna dantza taldeko emakume bat.
Eguzki dantzakoek soka, hurbildu dira hainbat herritar sokara, eta bitartean, kofradiatik plazara bide horretan, Naia Rojo Eleder Iglesiasekin batera, aurrela Eleder. Hementxe gaude pixkanaka Lekeitioko portutik ibiltzen eta nola ez, Naia Rojo dugula hementxe gure eskumaldean eta dantza horiek ikusi ditugu, nire galdera da, lehen egon gara zurekin, urduritasun puntu bat erigarri zut, oraintxe nola zaude? Askoz lasai zao, bai. Nola izan dira bi dantza hauek? Lehengoa nerviosao, ja lasai zao, da azkena ja herriko plazan da, jente gehiago, eta bueno, ja zelan kudeatzen duten. Hirugarrena falta zaizu, Azkena. Udaletxe plaza, Bai. exigente hori ere? Bai, jente gehiago, ja udaletxe aurrian, beste importantzia bat hauko. Zure kuadriarekin egon gara baitare, zure bai kuadriarekin eta esan digute baitare, urduri pixka bazun dela, baina orain bai pixka lasaiago ikusten dutela zure burua. Bai, goizian nerviosao, da ja lasaitxun ez pixkat. Hemetik ibiltzen ari garen bitartean ikusi ditut txaloak eta hainbeste pertsonek ere, alako, irrintziak eta danetari duzula, nola bizitzen ari zara, gaur, importanteaz, garrantzi puntu bat duzu ere? Super posik da, oso posik. Gentiak erakutzen hau eurak oso arro da zela, eta ni hondik oso posik. Zure lagunek txibatu didate gauza bat, txoritxo batek zerbait esan dit, eta hori da zure ametsa bazela, ezta? Gaur egiten ari zaren hori egitea, edo betetzea behintzat? Eske txikitxanek ikusten eban plazan zelan eitxe ben dantza, garo, eskoa bakarrik eitxe ben. Da nire eskia izan da, ganera dantza taldekoa izan da banitzako kriston posada hau egin alizatea. Bai. Pozen gara bat zure ametsak bete ahal izatea gaurko egunean, San Pedro egun berezi honetan, beraz, Naia, oso adiegon gara, hirugarren dantza honetan, oraintxe udaletxe plazan izango duzu. Eta disfrutatu egunaz, oraindik falta dela. Mila esker zuei baita ere, eta hirugarren dantza hau, iristear dago, prest ere, hirugarren honetarako, animoak ere badaude, beraz, animorik badugu, txalo bero bat, hementxe duzula eta txalo haiei ere, ikusiko ditugu baina herritarrak ere, Naia Rojo kaxarrankarako bidean, azken kaxarranka hori plazan egiteko bidean, eta bitartean plazan eguzki dantza edo Lekeitioko emakumeen aurreskua amaitzeko fandangoa eta harina egiten, dantzariak eurak, herritarrak, sokara sartu dituzten herritarrak, eta plaza bete-beteta eguzki dantza hori nola amaitzen den ikusteko, eta Naia Rojo azken kaxarranka hori nola dantzatzen duen ikusteko. Soka dantzan, lehen aipatu digu, Ane Maruri etorkizuna dantza taldeko dantzariak ere, nolako ohorea den dantzatzea, nolako ohorea den dantzara herritarrak ateratzea, eta harina egingo dute orain, dantzariek eta dantzazalek eta bertara sartutako herritarrek. Eta bisitariek, plazara, dantzara atera diren etorkizuna dantza taldeko dantzariak, baina baita animatu diren herritarrak ere, aurreskua eta atzeskua alde batetik, hurbildu diren herritarrekin batera, sokara atera dituzten herritarrekin batera, eta gainerako dantzariak beste 2 hilaratan Lekeitioko plaza hartuz, San Pedro egun honetako dantza esanguratsuenetako bat egiten, eguzki dantza egiten, etorkizuna dantza taldeko dantzariak, eta plazatik ateratakoan eguneko 3. kaxarranka ikusiko dugu Euskal Telebistaren lehen katean, zuzenean Lekeitiotik, gaur San Pedro egunez, arrantzaleen zaindariaren eguna ospatzeko egitarako.
bai. Amaitu da eguzki dantza, Lekeition San Pedro egunean emakumeek egiten duten aurreskua edo soka dantza, kalejiran atera dira plazatik eta bitartean herriko udal ordezkariak, herriko ordezkariak udaletxean Ikurrinaren alboan zain, plaza utxik eta azken kaxarranka, 3. kaxarranka dantzatzeko prest, Naia Rojo izango da. Ikusi dugu nola hurbildu den kofradiatik plazara eta ikusiko ditugu plazara sartzen, kutxa hori kofradiatik ekarri duten kutxa hori alboan, txistulariak ere kaxarrankarako prest eta herritarrak ere 3. kaxarranka hau edo kutxa gaineko 3. dantza hau ikusteko prest, 8koa lehenengo, fandangoa eta arin-arina ostean, eta eguneko une zirragaragarrienetako bat orain ikusiko dugu, Lekeitioko plaza honetan, zuzenean, ia 5 mende edo 5 mende pasako ohitura, kaxarranka dantzatzea Lekeition, Lekeitioko dantzarik ezagunenetakoa kaxarranka dantza hau, eta 2022tik ona emakumeek ere dantzatzen dutena, eguzki dantzarekin batera, emakumeen aurresku edo soka dantzarekin batera, eta herritarrak zain, urteko egunik berezienetako bat ikusteko, edo urteko unerik berezienetako bat bizitzeko Lekeitioko plazan zuzenean. Zaila da, zuzenean telebistan ikusi duzuena eta gero, eta dantzan hain bereziak diren uneak ikusi eta gero zerbait esatea, dantzarientzat ere egun berezia San Pedro egun hau, Lekeitio arrantzarekin eta itsasoarekin hain lotutako herria izaki, herritarrentzat egun berezia, jaieguna Lekeition eta herritik kanpo lan egiten duten askorentzat ere jai eskatzeko eguna, Ane Maruri dantzariak kontatu digun moduan, mezan hasi dute eguna, dei egitekoak eta gero mezan hasi dute eguna, gero alde batetik San Pedroren irudia kilinkalakoa egitera eraman dute porturaino, itsasoari oparotasuna eskatzeko, eta bitartean kaxarranka edo kutxa gaineko dantza hori, kofradiatik hartutako kutxa hori bizkarrean, batetik bestera izuntza taldeko arraunlariak eta gainean Naia Rojo dantzaria, aurten lehenengoz dantzatu den Naia Rojo, eta une batetik bestera plazan 3. dantza hori, edo eguneko 3. kutxa gaineko dantza, 3. kaxarranka eskainiko diena herritarrei. Lehenengo dantzako urduritasunak igarota, Ane Maruri dantzaria kontatu dugun moduan, Ane Marurik berak ere egin zuen gaur Naia Rojo egiten ari den bideo hori, eta berak ere bizi izan zituen urduritasun eta poz horiek, azkenengo kaxarranka egiteko, plazara iristen ari da kutxa, txistulariek lagunduta eta arraunlariek babestuta, eta Naia Rojo eguneko azken dantza horiek egiteko prest. San Pedroren omenez, 8koa, fandangoa eta arin-arina egiten dira 40 zentimetro eskas zabalden kutxa horren gainean, eta azken urduritasun horri aurre egiteko prest, Naia Rojo eta izuntza taldeko arraunlariak, eta bitartean, badagoeneko dantza egin duen dantzari batekin, Eleder Iglesias, Eleder aurrera.
De plano. Hementxe gaude, justu bukatu delarik eguzki dantza, eta, zoramena zenolako animoak eman dizkieten baitare dantzariei, eta raitzekin gaude, hemen dantza ikusi dugula, dantzaria dela bera, eta emakumeen eguzki dantza honetan ibili dela plazan, udaletxe plazan. Zer moduz pasa duzu, nola izan da bizitako guztia? Oso nerviosa naiz, ze lehenengoko bidarra izan da jotena dantza taldean hola beurte bitzi data, baina guztaiat esperientzia eta talde izaterakoa ondo sentitzen naiz. Emakumeen dantza, eguzki dantza, lehenengo aldia da egiten duzula? Bai. Lehenengo aldia? Bai. Beraz hori ere, berezia zuretzat ez da? Bai. Ze 3 urte bakarri noia dantza taldean nagusizakin orduan atzanengo 3 urtitan eiot, baina oinarte sokan. Zenbat entxaiatu duzu ez, halako egun bat prestatzea ez da erraza. Orduan, suposatu dut, kameraren atzean, egun honen atzean ere, ibilizaretela inbeste klase ematen eta pixka prestatzen gauzak, ez da? Bai, hilabete harinoaz eginen entzaizateko eta baina atzanengo bihaztitan batez be sartu dugu kaina gaizen. Hemen alboan badugu zure lagun bat, orduan dezuk dantzari bezala ondo pasa duzula, noski urduriak ere izango zenuen, baina lagunak nola ikusi zaitu kanpoti? Ni berazen az dantza itzen, bai mutil maura, baina Bai, ondo, nik einderaz iruentza izom, eta azkan minitxun ikasi dirizaraz dantzak, baina nahiko ondo urten hau, así que Bai, ez da? Jendea nola ikusi duzu, giroa nola dago lekeition gaurkoan? Giroan diza dago, ikusitza eguel diza eta azterena dela, nahiko ondo ikustiot, ze plazia nahiko bete da. Nahiko bete da, eta oraindik falta dena, azkenengo dantza ere. Beraz, azkenengo dantza aipatzen, banago soinuren bat entzuten, beraz, ea 3. dantza hori aztear dagoela. Lekeitioko plazatik zuzenean, San Pedro eguneko 3. kaxarranka, kutxa gaineko 3. dantza hori, Naia Rojo etorkizuna dantza taldeko dantzaria prest, herritarren babesarekin, dantza egiteko gertu, azken urduritasun horiek. Dantzatu du zortzikoa Naia Rojok eta fandangoa eta arin egingo ditu orain kutxa gainean.
irudi ederrak utzi dizkigu San Pedro eguneko goizonek lekeition, seguruenik irudirik ederrenak, herritarren aurpegiak eta herritarren irribarreak, nahi arrojo dantzaria dantzan ikustean eta eguzki dantza ikustean, gaur goizak beste irakaspen bat ere utzi digu eta Ane Maruri dantzariak ere hala esan digu, halako tradizioek zentzua dute, herritarrek bere egiten dituztenean eta halako egun eder bihurtzen dituztenean, eskerrik asko zuei, zuzenean jarraitzearen gaurko San Pedro egun hau Lekeitiotik eta hurrengora arte ondo izan. Agur baserri zarra banoa kalera, lana gutxi egin